Arrastion denoi, laurak eta 2 minutu direnean, hasiko gara otsailari dagokion osoko bilkura honekin, eta aldez aurretik bi iragarki, un primer anuncio para... Lehenik eta behin, iragarki bat eman nahi diet hemen dauden auzokidei hain zuzen ere, interpretazio zerbitzua daukat eta horretarako beharrezkoak diren gailuak daude atetik sartu eta eskuinetara. Gaur goizean, Ciudadanos udaltalde politikoaren aldetik, gai zerrendan 33. puntuan agertzen den mozioa bertan beran usten dutela adierazi digu, eta beraz, gai zerrendatik kanpo geratzen da azkenengo mozio hau, eta iragarkiak eginda, jungo inetekeia gai zerrendaren lehenengo puntura, akta hain zuzen ere, 21. puntuan, Getxoko udalbatzak 2018ko haren egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta honesteko proposamena, inork ez du iradokizunik edo aldaketarik sartzeko proposamenik azaldu, edo aurkeztu beraz honetzitzat eman dezakegu eta hurrengo puntura pasatuko gineteke, ogasuna kontuak ekonomia sustapena giza baliabideak hezkuntza gazteria eta euskararen esparruan 22. puntuen zuzen 589/2018 zenbakidun dekretuaren berri ematea transferentziaz baliaturik aurrekontua aldarazi. Idazkari jauna. Batzordearen proposamena, da transferentziaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretua jakintzat ematea. Propostu 89/2018 zenbakidun dekretua, 85.000 euroko zenbatekoarekin 2018-01 kreditu transferentzia ereaga igogailuaren kudeaketa. Inorkiz baldin badutxe eskatzen, hurrengora pasatuko gineteke, 23. punturen zuzen, administrazioarekiko hausien Bilboko 3 puntu epaitegiren azaroaren 30ko 171/2017 zenbakidun epaiaren kontuan ematea. Batzordearen proposamen hau da, lehenengoa 2017 epaiaren jakitun geratzea, irmu bihurtu dana, 2017ko azaroan 30an administrazioarekiko hausien Bilboko 3. epaitegiak 142/2016 prozedura arruntaren barruan emana. Getxoko udaleko 2016ko otsailaren 24ko osoko bilkuran hartutako erabakiaren aurka egina. Beraren bidez, ezetsi egin zen Getxo Servicios Urbanos, oreka ekonomikoa berrezartzeko egindako eskaera. Bidegarbitako zerbitzu orokorrak egiondakin solidoen bilketa eta garraioa udalaren ingurumeneko gunearen berrikuntza eta ustiapena etantzeko beste zenbait zerbitzuren kontratua betetzean. Aipatutako ebazpen judizialak honako hau jasotzen du hitzez hitz. Ezetxe egingo da administrazioarekiko auzi errekurtso hau, CESPA Compañía Española de Servicios Públicos Auxiliares S.A. Ansareo Saneamiento Servicios S.A. aldi baterako enpresa elkarteak aurrerantzean UTE Getxo Servicios Urbanos egin duen administrazioarekiko auzi errekurtsoa. Getxoko udaleko 2016ko otsailaren 24ko osoko bilkuraren aurka egina, eta adierazten dut aurkaratutako ebazpena bat datorrela zuzenbidearekin. Norbaitek zerbait ez da nahi baldin badu honetaz, hauxe da momentua, bestela hurrengo puntura pasatuko ginateke, bai? Hirigintza obrak eta zerbitzuak eta ingurumenaren esparruaren barruan, 24. puntua, Negubide kaleko 37ko eraikina 5/6 banaketa eremuan zubazarte ordezteko xehetasuna azterlan behinbetiko honesteko proposamena eta aurkeztutako alegazioak ebastea. Batzordearen proposamen hau da, lehenengoa, dauden txostenekin jakinarazi egingo dira, Jose Maria Sala Lizarraga jaunak tokiko gobernu batzarraren 2017ko azaroko 14ko 5/7 erabakiaren aurka aurkeztutako alegazioak ebatziko ditu. Erabaki horren bidez, hasierako izaerekin, zehetasun azterlan bat honetzi zen Negubide kaleko 37ko eraikina ordezteko. Horrela, zuhatzei eta eraikinaren estilo berriari buruzkoak ezetziko dira. Hala ere, aurkeztutako testu bat eginarekin bat etorriz, hobeto definituko da etorkizuneko eraikinaren ingurunea. Zatiaren 30%ko gehieneko okupazioaren barruan, beraz, altuera gehienez 8,15 metrokoa izango da zestatik abiatuta. Bigarrena, behinbetiko honetziko da Gabino Gorostiza Ezkerra jaunak eslora proiektu sozialaren izenean eta ordezkaritzan aurkeztu duen zehetasun azterlana. Negubide kaleko 37ean dagoen eraikina ordezteko 5/6 zubazarte banaketa aldean. 2018 otsailaren 9an aurkeztutako testu bat eginarekin bat etorriz Jose Ramon Foraster Arkitektoak aurkeztua. Berariaz,
agerra zertzen da alkatetza udalburutzaren 2008/2017 ebazpenen bidez babes auziko bereziko zona indetu dela negubide kaldeko 37. Zugazarteko bosei banaketa aldean dagoen lurzatia eta alde horri lotutako zonako plana onetzi dela. Barrena, erabaki hau Bizkaiko lurralde historikoko aldizkari ofizialan argitaratuko da eta interesatuei jakinariko zaie jar ditzaketen errekurtsoaz azalduz. Laugarrena, alkatetza udalburutzari almena emango zaio erabaki hauek burutzeko behar diren ebazpenak eman ditzan. Inork ez baldin badutxa eskatzen, bosketara pastuko gineteke. Bai, Nerea Ijarrubia, mesedez. Bai, kaixo, arrastion guztioi. Bueno, lehenik eta bain azaldu nahi dugu eseskoa ematearen arrazoia zein den. Izan ere, uste dugu EH Bildutik, zetasun azterketa honi eseskoa emateko hainbat arrazoi daukagula. Lehena eta nagusiena zera da, eta beste batzutan ere aipatu dugun bezala, azterketa 2001 apoak zehazten dituen parametroetan oinarrituta gauzatu egin dela. Hortaz ja gaizki hasten gara berrikusi gabeko parametro arauen arabera egin delako azterketa. Askotan berrikusteko eskatu dugun tresna, zarkituta dagoena eta uste duguna ez diona erantzuten inondik inora getzoko egungo errealitateari. Hortaz ara hor, gure lehenengo arrazoia zein den. Bigarren arrazoia ere argi azaldu nahi dugu, izan ere bertan eraiki nahi den proiektuak ez du etxebizitza arazoa arintzen lagunduko. Are gehiago gure ikuspegitik larritzen baino ez du egiten, dentsitate gutziko etxeak ere eraikiko dituztelako bertan, 4 etxe zehazki, doaz promozio horretan bakoitza 300 metro karratukoa, merkatu librean saltzeko noski. Hortaz agerian geratzen denez ez dira getzon gazteek oroar, besteak beste duten etxebizitza arazoari irten bidea emango. Gainera, eta azkenik, aipatu nahi dugu ere, partikular batek egindako helegiteak ez direla behintzat zati batean onartu, bertan azaltzen da inguruko diseinua gordetzeko eskakizuna eta bertako zuaitzak ere gordetzekoa. Eta, bueno, hauek dira orokorrean eta aipatu ditudan lehenengo biak dira nagusienak, ezeskoa emateko zetasun azterketa honi. Esker, Ike Prada, zurea hitza. Guketik ere, onespen honen aurka bozkatuko dugu, hain zuzen ere, arrazoi batzuengatik EH Bildurekin ados gaude etxebizitza ereduarekin eta indarreko apoarekin bat atozen proiektuak honetzi ez nahi ditugula. Horrez gain, zuhaitzak babestu beharko lirateke informazio batzordean galdetu genuen honen inguruan, eta esan zitzaigun zuhaitzen kontua oraindik aztertzeke zegoela. Beraz, arrazoi horiengatik aurka bozkatuko dugu, mila esker. Joseba Arregi. Zehetasun azterlan honetan, zehaztu egin dira zenbait gauza, eraikuntza eskubide batzuk gauzatzeko, hain zuzen ere gune zehatz batean argi dago, indarreko legeria kontuan hartu behar dela, baita indarreko antolamendua ere, eta hori da 2001ko apoa. Beste bat ez daukagun neinen hori hartu behar dugu kontuan. Besterik gabe gustatuko litzaidake esatea, proposamen honek plan orokorra babesten eta errespetatzen duela, eta hobekuntza batzuk egin dituela hirigintzari dagokionez. Adibidez, Orubea soilik 130ean okupatuko dela, eta horrez gain, gehien bat errespetatuko dira bertako baldintzak, eta honen aurka bozkatzeak esan nahi du pertsona batzuei bere eskubidea ukatzen digula, izan ere horiek eraikiko dute eta indarreko plana onesten dute, eta bestela arbitraltasuna izango litzateke. Kike Prada. Eskerrik asko. Gure ustez, Joseba Arregik esandakoa gehiegikeria bat da. Nola nahi ere, eta zuhaitzei dagokienez, informazio batzordean esan genuenez, zedro bat dago bertan, eta 1954tik zuhaitz hori babestuta dago. Mila esker. Joseba Arregi. Gustatuko litzaidake esatea, bertan ez dagoela plan orokorrak babesten duen zuhaitzik. Quique Prada, azkenengo txanda. Eskerrik asko, cosa rapidita. Sí, efectivamente.
bai, plan orokorrak ez du hori babesten, baina zedroa babestuta dagoen zuaitz bat da, eta hori mundu mailan babestuta dago. Beraz, bosketara pasatzen gera, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak abstentzioak, Ciudadanos eta Alderdi Popularra eta aurka guk Getxo eta Etxe Bildu, beraz, onetsita geratzen da puntua, eta hurrengora pasatzen gara. Mozio eta interpelazioen esparruan hain zuzen, 25. puntua PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa Alangoko aparkalekuak zerbitzuan jartzea. Edor Andrade. Eskerrik asko alkate jauna eta arrastion guztioi. PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa Alangoko aparkalekuak zerbitzuan jartzeko. Getxoko udalak Lurrazpiko 103 aparkatzeko partzela dauzka Algortako Alango kalean dauden alokairu sozialeko etxe bizitzen azpian. Aspaldi amaitu ziren, aipatutako etxe bizitzak eta aparkatzeko partzela. Kara eta guztiz ere, denbora aurrera doa eta gobernu taldeak oraindik ez ditu erabilgarri jarri adierazitako partzelak. Aparkatzeko partzela horiek gure udalerriaren erdigunean daude. Honako toki hauetatik gertu. Ambulatorioa, ikastetxe publikoa, udaltzaingoa, Foru Aldundia, Getxoko udala, eskuinaldeko epaitegiak eta udal egoitza. Horren bestez, 100 pertsona gerturatzen dira egunero instalazio guzti horietara. Horietako asko ibilgailu pribatuarekin, doaz eta parkatzeko partzela pribaturik ez daukaten auzokideekin partekatu behar dituzte kaleak. Alderdi Popularraren ustetan ezin daiteke gehiago itxaron udalaren jabetzakoak direra parkatzeko partzela horien gainean erabaki bat hartzeko. Horren bestez, partzela horik erabilgarri jartzeari buruz eztabaidatu nahi dugu. Hainbat aukera daude. Inguruko egoilearrentzako alokairu soziala, bide publikotik ibilgailuak kentzeko sedez, bizitarientzako txandakako alokairua edo formula mistoa, hots, txandako alokairua eta egoilearrentzako alokairua. Horregatik guztiagatik, Popular Udaltaldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du. Udalbatzak onesten du gobernu taldeari eskatzea lehenbailen jarditzala erabilgarri Lurrazpiko aparkaleku partzelak eta bigarrenik mozio honen berri emango zaie udalerriko komunikabidei. Maite Arraiza. Bai, guk zeharkako badaukagu. Bai, irakurtzera ekiten diozu, bai. Bai, izango zen punto bat gehitzeko, bigarrena, udalak aparkalekuak herritarrentzako eskuragarri jarriko ditu alokairu sozialeko erregimenaren bidez eta kudea publiko baten bidez. Alango eta inguruko auzokidei bereziki zuzenduta. Alderdi Popularrari dagokio. Baietza edo esetza ematea. Bigarren puntu bezala entzun dut proposatzen dela, bai, gehigarrizko, bai. A ver, bai, pixo, bai. Bai, erantziko genioke bigarren puntu bat, esaten du, udalak aparkalekuak herritarrentzako eskuragarri jarriko ditu alokairu sozialeko erregimenaren bidez eta baita kudeaketa publiko baten bidez. Alango eta inguruko auzokidei bereziki zuzenduta. Parece entender que se refiere a que H. Bildu opta por una de las opciones. EH Bilduri gustatuko litzaioke alokairu soziala izatea. Alokairu soziala eta kudeaketa publikoa. Ciudadanosek ere aukera batzuk aurkeztu zituen, baina gustatuko litzaiguke jakitea zein den beste alderdien iritzia. Gustatuko litzaiguke mozio irekia izatea eta arratsaldean zehar proposamen desberdinak egitea. Printzipioz ez dugu onartzen, ikusiko ditugu zeintzuk diren proposamenak eta gero erabakiko dugu. Ez dela onartzen esaten arintzen eta gero Ciudadanosen aldetik antzaen ez beste proposamen bat dago.
Bai, Santiago Sainz, zuri dagokizu irakurtzea. Enmiendas de suspensión y adición a Ordezkapen eta gehiketa emendakinak, hain zuzen ere, Alangoko aparkalekuei dagokienez. Ikusten dugu Alderdi Popularrak kezkatuta dagoela Alangoko aparkalekuei dagokienez, eta horregatik emendakin hauek proposatzen ditugu. Lehenik eta behin, udalbatzak onesten du lurpeko partzela horiek zerbitzuan jartzea ahalik eta lasterren, eta gehitzeko 2 puntu. Bigarrenik, herritar guztientzat jarriko dira abian aparkaleku horiek eta doan jarriko dira partzelak eskuragarri, politikoki eta administratiboki batzi arte horien sedea, eta horren berri emango zaio udal erabide guztiei. Lehen esan bezala, EH Bilduri gustatuko litzaiguke adieraztea, gustatuko litzaigukela denen iritzia entzutea. Ez dakit doan den auzokide guztientzat edo datozen guztientzat ere. Bai, herritar guztientzat, bai, mundu guztiarentzat izango da doan. Apur bat hitz egingo dugu horren inguruan, bakoitzak esango du pentsatzen duena, eta gero erabakiko dugu. Beste zuzenketa partziala daukala Ciudadanosek. Ez dakit Santiago, ez dakit ingo dugu. A ber, orden pixka bat. Idazkari jaunak, ez dakit zer dela eta Ciudadanos aurkeztu duen bigarren zuzenketa hau, hain zuzenen ikustut lehenengoarekin batera aurkezteko aukera bazeukala, eta beraz, ez dakit onargarria den, edo ez daukazintzu gehiagirik, alderdi Ciudadanosen aldetik agian azaldu dezake zer dela eta ez duela lehenengo proposamenean hauxe ere sartu, adizional bezala, lehenengoan sartu duen bezala. No he realizado esa parte. Ez dut hori egin, aukera bat zen, baina ez dut egin hau desberdina delako. Eta hau politika fiskalei buruzkoa da, horregatik sartu nahi nuen aparte. Horregatik gustatuko litzaidake horiek bereiz eztabaidatzea. Ados. Bueno, malgotasunez jokatuko dugu, baina hurrengo baterako nik eskatuko nuke azken batean proposamen berean zehaztu eta bereiztu ditzakezu zuzenketa ezberdinak direla, eta tratatzeko momentuan ere horrela salduak eta eztabaidatuak izan daitezke. Edozein kasutan Alderdi Popularrak dauka azken batean bere eskutan onartzea ala ez. Sí, vamos a ver, Irakurri behar. Vale, enmienda de adición a la moción del Partido Popular. Gehitzeko emendakina Alangoko aparkalekuei buruz. 3. puntua. OHZ-aren ordenantza fiskalaren aldaketa bat egitea. Hain zuzen ere hobarien atalean sarteko OHZ-aren maiatzaren 18ko 4/2016 foru arauaren ahalmen hobariari dagokionez aldaketa bat egiteko, hain zuzen ere Egoiarrentzako udal aparkalekuen partzelen titulartasunetik eratorritako zergaren kuota osoa aldatzeko. Hain zuzen ere hobaria 150-tik 100erakoa izango da. Mila esker. Proposamen horrek zerikusia dauka Alderdi Popularrako HZ-aren inguruan egindako proposamen batekin, 2016ko ekaineko proposamenarekin dago lotuta, ez dakigu zergatik aurkeztu duzun hemen, baina gure proposamena izan zen, hemen egin genuen 2016ko ekainean EH Bilduren akordioa dela eta, baina sartuko dugu. Hala ere, esan behar dut, ez dagoela lotuta aparkaleku horiekin baizik eta Romoko aparkalekuekin. Baina gure proposamena izan zenez onartuko dugu, baina ez dagokie aparkaleku hauei. Hauek ez daukate zer ikusirik horiekin izan ere, Romoko udal aparkalekuekin daude lokuta, baina gure proposamena izan zenez, bai, sartuko dugu. Emendakina onartzen dugu, baina oso gauza raroa da, egia esan. Mila esker.
Jarraitzen dugu eztabaidarekin orduan, bai, Susana Andoio. Espera, perdón, no lo vamos a admitir, no, porque... No, porque... Ez dugun hartuko. Pentsatzen hasi naiz, agian EH Bilduk ekarpenen bat egin nahi duela, eta agian horrela irizpidea datuko litzatekeela. Hori eztabaidatu genuen, jadanik izan genuen izpide, baina agian besteek ekarpen desberdinak egin nahi dituzte. Ez dauka zerikusirik gai honekin. Beraz, esan bezala, ez dugun hartuko. Ez da onartzen eta mozioa orkestua izan den bezala eztabaidatua izango da. Susana Andoio, zurea da hitza. Muchas gracias. Y buenas tardes a todas y a todos. Eskerrik asko eta arrastion guztioi. Menos mal que nos hemos aclarado un poco. Pero bueno, Dirudienez argitu dugu eztabaida, baina nik ez dut ulertzen zein den Alderdi Popularraren mozioaren zentzua. Eztabaidatzeko prest gaude, noski, eta gu nahiko ados gaude EH Bilduk adierazitakoarekin. Hau da, kudeaketa publikoarekin ados gaude, alokairu sozialarekin ados gaude, eta hildo horretatik oso ados egongo ginateke EH Bildurekin. Edo nola ere, alde egongo ginateke, mozioaren alde egongo ginateke, izan ere ez dugu ulertzen eta zain gaude. Hau da, nahi dugu gobernuak esatea zer gertatzen den partzela horiekin. Beharra egon badago. Beraz, gure ustez alokairu egokiarekin ez litzateke arazorik egon beharko. Ez dakigu zergatik dagoen egoera horrela eta zergatik luzatzen ari dena inbeste publiko egiteko prozesua. Beraz, jakin nahiko genuke zer gertatzen den honekin eta zergatik atzeratzen dena inbeste. Mila esker. Bai, bueno, gu abstenitu egingo gera, ez? Esan bezala, guretzat ez da eskaz gelditzen da udalbatzari bakarrik eskatzea lurrazpiko aparkalekuko partzelak erabilgarri jar ditzala. Gure ustez hauek alokairu sozialan ipini behar dira eta batez ere haratagoaz uste dugulako parkinaren kudeaketa, kasu honetan Alangokoa, publikoa izan behar duela. Eta hau noski, herrian utzi dauzkagun eta eraikitzeke dauden gainontzeko parkinetan aplikatzea nahiko genuen. Horregatik, printzipioz abstenitu egingo. Santiago Sainz. Gure aldetik, uste dugu proposamena nahiko interesgarria dela, baina ez zaigu gustatzen erabaki proposamenean agertzea eskatu hitza, eta horregatik aurkeztu dugu emendakina. Gobernu taldeari eskatzen zaio parkina, aparkaleku horiek irekitzea. Gure ustez interesgarriena izango litzateke, nolabaiteko formula zehatz bat proposatzea erabaki proposamenean, adibidez alokairu soziala, txandakatzea bisitarientzat, araubide mistoa, emakidak administratiboa, hau da, aukera zehatzak. Baina mozio hau ekartzen duzue osoko bilkurara, baina idatzi bat ere bidalia alzitzaion irigintza arloari. Are gehiago, osoko bilkuraren amaieran ere eske bat egina alzitzaion alkateari, baina ez dut kritikatuko nola egiten duzuen lan kontu hauetan. Horrez gain gustatuko litzaidake esatea, niri gustatuko litzaidakeela eta nahiago nukeela, proposamen politiko zehatza egitea Alangoko aparkalekuen kudeaketari dagokienez, ideologia barne hartuko lukeena. Hau da, alderdi bezala zein den zuen ideologia eta hori erabaki proposamenean islatzeko proposatuko nuke. Zuek identifikatu duzuena izan da behar bat. Hau da, udalerrian dagoen, algortan zehazki dagoen arazo bat. Zergatik ez proposamen zehatzagoa egin eta horrela denok eztabaidatu. Azkenean, EAJ-ari usten dizkiogu ate guztiak irekita, euren kudeak eta eredua aplika diezakioten egoera honi. Eta azken batean, horrek guretzat, ez du zuek proposatzen duzuenaren irudi leiala islatzen. Zuek eskatzen duzue zerbait egiteko eta euren politika
eredua erabiliko dute kudeaketa hori bideratzeko. Beraz ez dakit zergatik egiten duzuen hain proposamen irekia. Nik uste dut inteligenteena edo ausarteena izango litzateke kudeaketa politikoko proposamen zehatza egitea. Ez dakit txandakatzea den, araubide mistoa den, edo emakida bat, emakida administratibo bat. Ez dakit zein den aukerarik onena, baina horrelako gauzaren bat proposatzea egokia irudituko litzaidake. Guretzat interesgarria da, esan bezala, ona da, eta horregatik ez gara aurka agertuko. Joseba Arregi. Proposamenari dagokionez, erabakia badago hartuta. Babes ofizialeko etxe bizitzen promozioarekin jarri ziren eskuragarri partzela horiek. Etxe bizitzen aparkalekuak zeuden eta horrez gain beste 103 aparkaleku daude eta Algortako auzokideek alokatu ahalko dituzte. Ez dago oraindik esarrita zein den horri dagokion eremua Algortako egoiliar gisa, baina partzelak erabilgarri jarri aurretik Juan Bautista Uribarri kalea irekita izan nahi genuen foru kaleen gurutzegunean hain zuzen ere. Jakin duzuen ez bezala, lizitazio prozesuan dagoelako hori. Horrez gain, biribilgune berria bertan egongo da, eta horrela bertako trafikoa arinagoa izango da, obra hori astear dago, eta aurrekontua 100.000 euro ingurukoa da. Ulertzen dugu, eta badakigu jarduketa horiek beharrezkoak direla trafikoaren eta aparkalekuaren funtzionamendu egokirako. Eta hori egingo da 103 aparkaleku horiek eskuragarri jarri aurretik. Horrez gain, 103 aparkaleku horien kudeak eta lizitatuko dugu. Hain zuzen ere, sailak dituen baliabideak direla eta guk uste dugu hori errealitate bihurtuko dela urte honen amaieran edo hurrengoaren hasieran eta erabaki proposamen hori babestuko dugu. Hala ere, gustatuko litzaidake Ciudadanoseko ordezkaria aipatzea. Gustatuko litzaidake esatea zure proposamena ez datorrela bat indarreko legeriarekin eta zuzenbidearekin. Izan ere, indarreko arauak ez du baimentzen doakoa izatea eta bigarrenan niretzat okurrentzia bat da. Ez dauka zentzurik hor sartzea, proposatzen dena kontuan hartuta. Beste gauza bat esan nahi nuen, baina ahaztu zait. Hala ere, mila esker. Pedro Andrade. Gracias, señor alcalde. Mila esker alkate jauna. Hori zen gure asmoa. Jakitea zer gertatuko zen aparkaleku horiekin. Aukera batzuk proposatu ditugu, eta nik gogoratzen dut Gobelako polikiroldegiko aparkalekuak itxita egon zirela, hemen eztabaidatu genuen ireki edo ez, baina azkenean alokairi sozialaren bidez ireki ziren eta danak okupatu ziren horrela, baina ez genuen ulertzen alagoko aparkalekuak bertan horrela egotea urte batez, eta orain itxaron behar dugu biribilgunea edo kalea ireki arte, baina udalaren funtzionamendua ikusita urte bete gehiago itxaron beharko dugu. Beraz egiten den proposamena alik eta lasterren egikaritza gustatuko litzaidake ezin dugu beste urte bete espero edo behintzat lehiak eta ireki EH Bilduk nahiago du enpresa pribatu batek egitea Gobelako polikiroldegian bezala EH Bilduk eta gukek ere uste dute teknikariek kudeatzea, baina agian udalak ez dauka gaitasunik aparkaleku horiek kudeatzeko, teknikari bakarra dagoelako Gobelan ondo funtzionatzen du zerbitzuak, kudeatzen duen enpresak ondo egiten du, baina aukera desberdinak onesten ditugu. Ez dakit doan izatearen aukera, ona den kontrolik gabeko aukera hori uste dut gehiegi dela. Guk ez dugu hori inoiz proposatu agian ilegala da, baina bizitari guztientzat doan jartzea eskuragarri aparkaleku horik ez dauka zentzurik guretzat. Adibidez, instalazioetara, udal instalazioetara datozenak, epaitegietara datozenak, ez dakit erabilgarria den aukera hori, ematen duzuen aukera beste bat dela, baina nik nahi dudana da alik eta lasterren izatea. Ez dakit 6 hilabete izango diren urtebetean izango den, baina nik uste dut ja egin behar dela, oraintxe bertan egin behar dela, kalera irten nahi dut eta hori ikusi. Baina ez da urtebetean izango, legegintzaldia bukatuko da eta oraindik ez da eginda egongo. Nik uste dut inola ere ez dela bukatuta egongo, baina nik uste dut premiazkoa dela bertan bizi garenok arazoa ikusten dugulako egunero eta irtenbide bat eman behar diogu ja.
Susan Andoio. Bueno, ni oso ados nago Andrade jaunak esaten duenarekin. Bueno, arazoak zeuden, baina bere aldutakoan auzoan esaten zenari, partzolenen kontua konpondu zen. Torden obra bat egokitzen baldin mazaio partzelen makidari. Ez zait iruditzen egia esan atal guztiei eragin bera ekarriko dienik. Nik uste dut etxe bizitzen kontua udaletxearen bitartez egin dela, eta ez zait iruditzen egin zaila gauza bere egitea aparkatzeko partzelekin. Orduan, azalpenak ez dit balio Arregi jauna. Ez zait iruditzen berdin eragiten duenik. Nik uste dut obra ginalko dela, garajera sartu izango delako, eta beraz ezagit zergatik atzeratzen ari garen, eta horretan Andrade jaunarekin ados nago, larria da, urgentziazkoa eta egin lehenbailen. Joseba Arregi. Bueno, ahora aquí todo ese mundo se ha... Bueno, orain gobelaren proposamenari begionez ikusten dio jende guztiak. Bide batez Santi, gobernu hau koalizioa da, eta batzutan astu egiten zaizu hori. Etxe bizitzen kudeaketa edo pisoen kudeaketa ez zuen udalak egin. Hor gutxieneko informazioa behar da esaten dugunari buruz, eta bigarrenik, kale hori une honetan irterari gabeko bidea da, eta ikusiko duzue handik pasatu ezkero, jadanik arazoak sortzen zaizkio bertan bizi den jendeari. Kamioiak irteten ari dira, arazoak daude, eta ez dute beste biderik ez baldin bada Juan Bautista Uribarri kalekoa. Beraz, ulertu aldut, atzeratzen garela leporatzea ulertzen dut, baina ez dut onartzen esaten dugunaren logika ez duzuela ulertzen. Eta besterik gabe hori da azalpena, gure borondatea da, gure gobernu programan dago, eta ulertzen duzuenez, lortuko dugu, seguru gaude, mendik eta esan dako epeetara. Pedro Andrade. Mikrofonoa piztu behar du izlariak. Eskerrik asko. Lortu zen, Alderdi Popularrak etengabe esan zuelako eta eskatu zuelako. Hori gogaikarria izan zen, izugarria. Eta, proposamen batekin genuen, denbora pixka bat utzi zenuten nabarmendu etzedin guk bultzatua zela, baina guk hor behintzat lata eman genuen aspertu arte, behintzat ala aritu ginen. Tarduan espaldin baduzu egin nahi behintzat, nik eskatzen dizut Joseba lehenbailen, lizitazioaren pleguak lehenbailen prestatzeko, eta prestegonda dila, obra bukatzen denean, bere ala martxan azdadin. Ze bestela obra bukatzen denean, gero azten baldin magara pleguarekin, horrengo legealdian bukatuko dugu obrekin, eta eskerrik asko besteagatik mozioa. Santiago Sainz. Ez, apunte bat baino nuke egin nahi, orban irigintzako zinegotziari guk dioguna zera da, espazio publikoko leku bat edo udal erabilerakoa, izatea herritar guztientzat eskura dagoena, adibidez Faduran gobelako obrak genituenean, Larrañazubiko depositoak erabiliziren, edota eskolako patioa erabilizan zen, eta une honetan ez da behar bezala erabiltzen. Gabonetan ere, Erromoko patioa ere doainik erabiltzen da, alakoetan, etortzen den edo zinentzat baliagarri izan, eta horrela aprobetxatu egiten dugu espazio hori asko sobeto. Behintzat, konpondu arte, aplikatu beharreko politika partzela horietan. Joseba Arregi, azkeneko txanda. Voy a tener que volver a matizar. Berriz zehaztu beharko dut, hori ez da espazio publikoa ez da, hori jabego municipaleko edo udal jabegoko espazioa da, ez da publikoa. Eta, nik uste dut aparkatzea eta futbol partiduen kontua gobelan, ez dago lotuta, izan ere, ez da aparkatzen, edo etzaie aukera ematen, edo etzaie odon hori aparkatzeko aukera ematen ez bada residentei. Orden, akordeo baldin badago, egin dezagun aurrera. Bosketara basten gara beraz, mozioaren alde, Alderdi Popularra, Alderdi Sozialista, Jeltzaleak, guk getxo. Abstentzioak, Ciudadanos eta EH Bildu, beraz, honetxita geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. Parkatu. Bai. No. Baina nik ez dut aipatu, Nik aipatu Talde Popularra, Sozialista eta Jeltzaleak.
Bueno, urrengora pasatzen gara, eta 6. puntuan PP Alderdiko Udal taldeak aurkeztuako mozioa, Algortako gasolindegi zaharraren erabilera. Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Moción que presenta el Grupo Municipal Popular. PP Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa gaurko udal osoko bilkuran jorratzeko Algortako gasolindegi zaharraren erabilera. Komunikabideetan jaso den azken informazioaren bidez, jakin izan dugu Algortako zerbitzu gunezarreko lurzoruak aztertuko zituztela instalazio horiek urte askotan erabilizanaren ondorioz daukaten kutsadura maila ezagutze aldera. Azken egunotan ikusi dugu lan horiek burutu dituztela zerbitzu gunean. Asko harritu gara, azterlan hori egin delako zerbitzu gunea itxi eta urtebete eta erdira. Denborak aurrera egiten jarraitzen du eta abandonaturik dagoela ikusten dugu. Abandonu horrek ardugara gabekeria erakusten du eta inguruan eragiten du. Gure ustez hori saietsi beharra dago eta instalazio horiek egoki erabili behar dira, harik eta horiekin zer egin eta nola erabili erabaki arte. Ikusi izan dugu, urtarrilean eta otsailean bereziki klima gogorra egon delako, mota guztietako erabiltzaileak eta batez ere eskolako ikasleak pilatu direla autobuseko geralekuan, ez baitzegoen toki nahikorik. Ulertzen dugu horren harira jarduketaren bat egin arte, behin-behinean erabili ahalko litzatekeela eta oso inbertsio gutxi eginez, gune hori egokitu ahalko litzatekeela, auzokidei zerbitzua emateko helburuarekin. Era berean mozio honetan proposatu nahi dugu, behin-behineko erabilera gisa, bizikletentzako garbitegi txikia jartzea gurpil puzgailuarekin. Errepikatu behar dugu, erabilera guzti horiek hori guztiak behin-behinekoak izango liratekeela, erabiltzaileentzako onuragarriak eta eluketela kostu handirik eragingo. Alabera elukete inolako eta urkiztuneko jarduketarik eragoetzeko horregatik guztiagatik, popular udal taldeak honako erabaki proposamena aurkeztu nahi dio udalbatzari. Erabaki proposamena lehenengo instalazio horiek egokitzea lehenbailen autobuseko geraleurkurako tokia uzteko helburuarekin baita bizikletentzako garbitegi bat instalatzea ere eta bigarrena mozio honen berri ematea udalaren hedabideetan. Beste norbaitek. Enrique Olaso. Arratsaldeon guztioi. Alde batetik ikusten dugu kutsatuta dagoen espazio baten garbiketa sakon bat eta azterketa on bat egin baino lehen ez dauka zentzurik sartzea, arriskutsua izango litzateke. Hori kontra jartzen gaitu. Baita ikusten dugu denbora pasatzen ari dela, aurreko mozioan ere antzeko gauza bat gertatu da, baina baita ikusten dugu astiro-astiro baina badoaz gauzak, ez da, azterketak egiten ari dira eta beste bi gauza faltan botatzen ditugu. Mozio honetan. Alde batetik, behin betirako proposamen bat beharko genuke, orain arte eginda, hau da bigarren proposamena egiten dena. EH Bilduk egin zuen beste proposamen bat. Eta bietan faltan botatzen duguna da jendearen parte hartzea. Hau da, hori ez duzu aipatzen. Orduan, 3 punto faltan botatzen ditugu. Alde batetik, kutsatutako espazio baten ez dugu ikusten behin-behineko erabilpenak, arriskutsua, parte hartze prozesua, eta hori, behin-betiko proposamenak. Kontra egin. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Joseba Arregi. Bai, lehenago aipatu izan den bezala, gai hau udalbatza honetan jorratu izan da, EH Bilduk iragan urrian aurkeztu zuen mozio baten bidetik, eta orduan jadanik alderdi popularrak proposamenak egin zituen, eta horien artean bazegoen autobus geltoki bezala erabiltzea. Esaten duten ez ere, orain ikarketak egiten ari dira, edo azterketetan ari garaz, ikusteko nola erabiltzen den. Emakida izan zuen enpresak, Eusko Jaurlaritzak emandako esleitutako emakidea bati jarraiki, berak egin izan ditu ikerketa horiek. Orduan, ikusi behar dugu benetan enpresak zer ondorioak ateratzen dituen udalak erabakirik hartu arte eta beraz itxarotea dagokigu. Horregatik ez zaigu bideragarria iruditzen zuen mozioa eta horren aurka bozkatuko dugu. Bai, arrastion barriro. Tardes. Aipatu izan da, urrian ekarri genuen Algortako gasolindegiaren inguruko mozioa, eta hura berrabe erabiltzeko proposamena izan zen nagusi. Izan ere, argumentatzen genuena izaten bazan gure herriko paisajaren parte izan dela urte askotan zehar, eta uste dugula gasolindegiari bestelako bizitza bat eman alzitzaiola arkitektura hori
gordeta, ez? Beste Europako herri batzutan egiten den bezala, berrera erabilpenari ere balioa emana izan genion mozio horren bitartez. Kasu horretan ere aipatzen genuen, bai proposatzen genuela prozesu parte hartzea edo herritarren parte hartzea, aintzat hartzea ere prozesu horretan eta eurek erabakitzea zertarako edo ze behar zezaken auzoan bertan. Uste dugu PPek ekartzen duen, Alderdi Popularrak ekartzen duen proposamena, behintzat guri utza iruditzen zaigu. Izan ere, proposatzen duzu autobus geltoki bat, bihurtzea modu behin-behinean, orain momentu honetan azterketa egiten ari da, ez diogu logika handirik topatzen horri, eta jarraitzen dugu gure proposamena sostengatzen, ez? Uste dugu interesgarriagoa eta egokiagoa litzatekela aztertzea zeintzuk ze behar edo ze beharrari erantzun behar dion gasolindegiak edo espazio horrek herritarren parte hartzaren bidez, noski, eta azterketa horretatik abiatuta erabaki beharko litzateke gasolindegia bera berrerabili daitekeen, zertarako eta nola, ez? Eta kasu batean izan daiteke horren espazio handiago hartzea autobus geltokirako, edo bizikleta garbitzeko, edo dana alakoa, baina uste dugu prozesua ere garrantzitsua dela, eta prozesua ere kontuan hartu behar dela. Orduan, kasu honetan, ez dugu, esan bezala, utzala iruditzen zaigu eta eseskoa bozkatuko diogu. Eskerrik asko, ez den norbaitek. Bai, Santiago Zain. Guk ikusten dugu asmo honeko proposamena dela, erabilera eman nahi diola ondatuta dagoen gune bati, erabiltzen ez den gune bati, baina berriro ere, esan nahi dugu, esaten dutenean autobus geltoki bihurtu nahi dutenean, iruditzen zaigu gure udalerriko beste leku askotan antzeko arazoak daudela, eta horiei ere heldu beharko genieke. Agian egoera honi modu globalagoan heldu beharko genioke, Asuako etorbidean ere ikusi beharko genuke hori, Neguriko inguruan, besteak beste, eta beste gune batzuetan udalerrian gazteek eta umeek arazoak dituztela, geltokiak oso txikiak direlako eta ez direlako denak abitzen, eta orduan hotza handia egiten duen egunotan, zaila izaten da, busti egiten direlako umeak eta udalerri bezala erantzun argiagoa eman beharko genioke horri arazoa lehenbailen konpontzeko, baina horretaz gain, hitz egiterakoan bizikleta garbitzeko espazio bati buruz, oso ondo dago, baina Goñi gasolindegian bizikleta garbitzeko mekanismoa badago eta jende askok eramaten duara, aurreko igandean egon nintzen han, eta han ari ziren montan baika garbitzen, baina esaten dugunez mozioaren proposamena asmo honekoa da, eta ulertuta eraikitzailea dela, eta erabilera bat eman nahi zaiola gune horri, gu abstenitu egingo gara berriro ere. Eskerrik asko. Iñaki Gamero. Eskerrik asko, alkate jauna. Orduan ikusten dugu hau bateko kontrakotasuna dago mozio honen aurrean, ematen du hemen alderdiek ez dutela ikusten, gasolindegi hori ondatzen ari dela, hemen ematen du ez dugula ikusten, taldeek ez dutela ikusten, gasolindegi hori belartxar, pintada eta bestelako kontuen bilgune bihurtzen ari dela. Ematen du taldeek ez dutela ezargin nahi eta erdoiltzen eta ondatzen jarraitzen nahi dutela. Eta ematen du egoera horri eutzi nahi diotela alderdiek. Guk jadanik bi galdera proposatu ditugu, Urigintzako batzordean, galdetuz, ea gobernu taldeak ze asmo zuen lur horretan, eta zer erabilera aurreikus zitzakeen. Ez dugu erantzunik oraingoz, eta denbora aurrera doa, jadanik urte eta erdi igaro da, gasolindegia itxi eta jarduera eten zenetik, eta ikusten dugu gauzak ondatzen ari direla, guken jarrera oso deigarri egiten zaigu, ondamendiaren eta ondatzearen jakitun izanik, bere ordezkariak esan duen bezala, esan du gauzak pixkanaka mugitzen ari direla, banik ez dakit nola mugitzen ari diren, baina guk ikusten duguna da kutsadura kentzeko prozedura
oso txarra dela, ez dela batere egokia. Eta gaian sartuta, ondo aztertu dugu 2016ko irailaren batean, ingurumeneko sailak, Getxoko udalaren komunikazio hori jarraiki, jakinarazi zuen, kudeatzailearen bitartez, gasolindiagaren kudeatzaileak aurkeztu behar zuela bilabeteko epean lurraren kalitatea zehazteko datuak eman behar zituela urte erdi igaro da eta oraindik ez dago informaziorik. Udalak lizentzia eman zion 2016ko abuztuaren 9an Litoklin enpresari baimen eman zion lur horretan ikerketak egin zitzan, ikerketa hidrologiko bat egin zezan lurzoroaren kalitatea aztertzeko. Eta duela 2 aste ikusi dugu oraindik ekintza gehiago ikusten zirela, eskatzen direla, ekintza osagarri gehiago. Guri hau nazpila handia iruditzen zaigu, abandonatze nabarmen aurte eta erdian, eta argi dago asmoa ez dela ez da jakitea zein den egoera ere. Eta guri leporatzen zaigu, behin-behineko erabilera, ez dela egokia, ez dakigulako nola dagoen, eta orduan zergatik egiten du udalak Getxo fotoko erabilera. Hori da behin-behineko erabilera, ez du inolako eraginik izan, eta, jendeak egiten dituen proposamenei ez da inolako eragozpenik ezartzen. Baina bestela ezin ditugu begiak itxi eta alde batera utzi edo entzungorregin hor gertatzen ari denari. Horregatik proposatzen dugu behin-behineko erabilera bat, Getxo fotokoa izan daitekena besteak beste, ez zaitu iruditzen hemengo inork kritikatu duenik, auzokidentzat lagungarri izan daitekena, dela autobus geltoki baten osagarri izatea, eta zerbitzu bat ere besteak beste, gasolindegiak lehenago eskaintzen zuena, Basagoiti etorbidetik igarotzen ziren umeak, pasatzen ginen umeok, han garbitzen genuen bizikleta, hala garbitzen zuten umeok. Hain zaila izango zen erabilera hori jartzea berriz, baina alderdi guztiek uste baldin badute, talde guztiek uste baldin badute, gauzak martxan daudela gasolindegi honetan eta egoera honean dagoela, erratuta egongo gara. Eskerrik asko. Graso. Arratsaldeon berriro. Iñaki, zuek orain dela hilabete batzuk honen kontra, hau da, EH Bilduk egindako proposamenaren kontra egin zenutenean, horrek esan nahi zuen, zuek gasolindegia erabat ustiaren alde zeudetela? Ez. Gauza bat da egotea proposamen zehatz baten kontra, eta beste bat da gasolindegi arriskutsu batekin arduratuta egotea. Eta horretan guztiz ados gaude, nik uste dut persona guztiok. Are gehiago inguru horretan bizi garenok. Eta guztiz ados gaude. Ze gertatzen da, oso ezberdina dela hor jartzea argazki batzuk, edo umeak ustea inguru arriskutsu batean bueltaka eta jolasten eta zaindu gabe, hori gure ustez ez da egokia. Eta berriro esaten dugu. Kasu honetan, autobusen geltokien inguruan ados gaude Ciudadanosek esaten duenarekin. Horrek eskatzen du, autobusen geltokien inguruan eskatzen du ikuspegi globalago bat. Eta berriro dinogu orokorrean. Behin betiko proposamenak. Jendearen parte hartzea. Eta ekimen arriskutsuak ekiditu. Are gehiago adingabeko personekin. Beste norbaitek, Joseba Arregi. Iñaki posible dena egiten ari gara, kutsadura kentzeko prozeduran ari gara, lehen ikerketa batzuk egin ditugu, enpresaren erantzun bat jaso dugu, baina ez udalari, baizik eta jaurlaritzari, ingurumen sailari. Eta aiei jarraiki, ingurumeneko sailak eskatu du ikerketa gehiago zundaketa gehiago analitika sakonagoa lurzoru horri begira. Argi dago inori etzaiola egoera gustatzen, argi dago
zenbat eta lehenago kutsadurarik gabeko lurzoru horiek udal jabegokoak izan hobe guretzat. Nik uste dut EH Bildu eta biok argi esan genuela zeintzen gure jarrera, gure ikuspegia, urrian ala azaldu genuen, orduan biok ondo ikusi genuen geltokiaren proposamena, baina denborak eta epeak ez dagozkigu guri, baizik eta dagozkion baimenei, eta kutsadura kentzeko lurzoruei. Eta azpimarratuko dut, ez dagoela konklusio zehatzik edo emaitza zehatzik esateko lurrak kutsatuta dagoenik. Bai, apur bat ere aurretik esan denaren hildotik, ez da? Ez egotea zuek egiten duzuen proposamen zehatzarekin ados, horrek ez du ezan nahi, uste edo nahi dugunik gasolindegia dagoen bezala geratzea, edo nahi dugunik gasolindegia ondatzen jarraitzea inondik inora. Uste duguna da, eta esan dudan bezala, uste dut argi esan dudala, utzala iruditzen zaigula zuen proposamena, kasu honetan ez diolako erantzuten prozesu oso bati. Ari zarete behin-behineko irtenbide bat emoten, momentu honetan egoera berak ez duenean usten horrelako zerbait gertatzea, balizko arrisku batzuk egon daitezkelako. Beraz, ez dugu uste benetan prozesu oso bati edo egoera momentu honetako errealitateari erantzuten dion zerbait dela. Eta gainera ez dugu konpartitzen behin-behinekotasunean hori jarri ahal izatea, gero beste momentu batean aldaketa bat gauzatzeko eta bestelako proiektu bati ateak irekitzeko. Txeforanda? Sí, una cosita nada más. Bai, kontutxo bat baino ez, Iñakiren hitzartzea ikusita ematen du guri ondatzeak ez digula axola, eta hori gezurra da. Josebak zerbait esan du, argi esan du, baina nik azpimarratu nahi dut. Adi gauden bitartean eta lurzoru horren kutsadura aztertzen dukun bitartean, eta ez dakigu lurzoru kutsatu dagoen, baina potentzialki kutsatu izan daiteke. Orduan, behin-behinekoa izanik ere ezin dugu jarrera zehatzik zehaztu, ezin dugu jarri ez zaburik, ez bingorik, ez burdindegirik ez ezer. Iñaki Gamerok esan du, ematen du nahiko aurpegi gogorra duela gobernu taldeak, etxo foto egin zuelako, nik zehaztu nahi dut, bai obra zehatz batzuk ezarri zirela gasolindegian bertan, baina inguratzeko esiak jarri zirela publikoak ikus zezaken, baina ez kutsatutako lurzoruetan, baizik eta kanpotik. Eta hori garbi utzi nahiko nuke, eskerrik asko. Iñaki Gamero jauna. Enuen berriz hitz egiteko asmorik, baina txefo hitzart hartuko dut. Errespetuz, nik behin ere ez diot esan gobernu taldeari aurpegi gogorrekoa denik, eta ez dut uste inori ez diodanik deitu horrelakorik denbora luzean eta gutxiago niri hori etzait gustatzen, eta niri etzait joko hori gustatzen. Baina justifikatu nahi dena baldin bada lurzoru hori potentzialki kutsatua dela, eta ezin dela ezarrekin potentzialki arriskutsua delako, eta niri hori kezkagarria iruditzen zait, eta orduan bai kezkagarria iruditzen zait, ematen duelako ez garela egiten ari potentzialki arriskutsua den guztia zuzentzen, eta ez bakarrik kontuan hartuta gauza batzuetarako baita beste batzuetarako ez duelako balio, getxo fotorako balio baldin badu, artista batzuk hurbilduko ziren bertara, instalatzaile batzuk, eta esia gaindituko zuen zenbait jende egongo zen, baina nik hemen publikoki salatu nahi dudana da gasolindegiaren erabateko abandonatzea, ondamena, eta garbi esan nahi dut, uste baldin baduzu ez dela ezer egin behar, esaten delako arriskutsua dela potentzialki, nik garbi esan nahi dudana da, 2016ko irailaren batean Eusko Jaurlaritzak hala eskatuta, inventarioa, karakterizazioa, kudeaketa eta beste hainbat informazio eman behartzela lurzoruaren eta eraikinen kutsadura mailari buruz. Eta oso, eta bar luze batekin, 2016ko irailaren batean, eta potentzialki kutsatgarria den, edo arriskutsua den lur bati buruzari baldin gara, zergatik gara 2018ko otsailaren bukaeran, potentzialki kutsatua denean, ez ditugula pilak jartzen, ez diogula eskatzen emakida
horri arriskutsua delako, ez betetzea Jaurlaritzako ingurumen sailak eskatu duena, eta ez izatea subsidiarioki udala egiten duena. Guk hori mahai gainean jartzen dugu, zuek hori erantzuten baldin baduzue, auzokidei erantzunak eman beharko dizkiezu. Eskerrik asko. Enrico Laso. Nik uste du badaudela elemento batzuk guztiok batzen gaituena, orduan dinot nik. Ezezko botoa emango diogu proposamen zehatz honi, baina zuek ekartzen dituzuen proposamen batzuk honen inguruan, igual ados gaude, eta batzeagatik zertan egon gintezke guztiok ados, guztiok egon gintezke inguru arriskutsua dela, eta bien bitartean ondo zaindu behar dela, eta momentu baten inguratzen zuen esia jauzi zenean, berehala eman genuen tokea eta pasatu zen denbora, baina konpondu egin zen, ara momentu honetan ez da sartzen jendea eta sartu izan zen, baita ados gaude gauzak arintsuago joan behar direla, baita ados gaude parte hartze prozesu bat egon behar dela, eta baita ados gaude nire ustez guztiok inguru horrek erabilpen publiko bat izan behar duela. Honetaz ez da asko hitz egin, baina importantea da. Erabilpen publikoko espazioa izan behar dela. Bosketara pasten gara beraz, mozioaren alde, Larra, mozioaren aurka, jeltzaleak, sozialistak, guk etxo eta EH Bildu eta abstentzioak, Ciudadanos beraz bertan behera geratzen da, mozio eta hurrengora pasten gara, 27. puntuan hain zuzen guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa daukagu martxoaren 8ko greba feminista babestea. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. El 8 de marzo es el día internacional. Martxoaren 8an emakumeen nazioarteko eguna ospatzen da. Urtero, egun hori heltzen denean, berdintasunaren eta justiziaren aldeko borroka oroitzen dugu. Baita munduko biztanleriaren erdia jasaten duen diskriminazioaren, indarkeriaren eta berdintasun ezaren aurkako borroka ere. 14 urte eskasetan estatuan soilik 1000 emakume erail dituen indarkeria matxista onartezinari emakumeen eta gizonen arteko berdintasun ezaren ondorioak gehitu behar dizkiegu. 21. mendean oraindik ere mundu osoan bizi ditugunak. Desberdintasun hori eguneroko esparru askotan agertzen da, baina zalantzarik gabe berdintasun eza lanean nabaritzen dugu gehien. Generoen arteko soldata arrakala gizonen aldekoa da, inzuzen ere 100%koa da. Mundu osoan zehar ordaintzen ez den lankarga neurrigabe hartzen dugu emakumeok gure gain. Halaber, seme-alaben zaintzaren erantzukizunak gurasoen artean banatzea albidetzen duten ematasun eta aitatasun baimenak utxalak edo oso eskasak dira. Emakumeok munduko lan jardueraren 163 betetzen dugu, emakume migratzaileek gizon migratzaile baino lan baldintza eskasagoa jasan behar dituzte. Emakumeen lanaldiak luzeagoak izan ohi direlako eta giza babes urriak dituztelako alakorik izatekotan. Halaber, lan arloan emakumeen aurkako indarkeria errealitate onartezina da. Soilik Europar Batasunean emakumeen 45%ak sexu jasarpena pairatu izana adierazi du. Horietatik 132 lantokian jasan du jasarpen hori. Erretiro pentsioa jasotzeko legeak ezartzen duen adina izanik pentsioa jasotzen ez duen munduko biztanleria osoaren 165 emakumeak dira. Hori guztia mundu osoko emakumeok lan arloan bizi dugun egoerak eskagarria islatzen duten datu batzuk bakarrik aipatzearren. Euskadin ere berdintasun eza egon badagoela esan beharra dago. Izan ere emakunderen arabera emakumeen okupazio tasa 144koa da, gizonena aldiz 154koa. Lanaldi partziala daukaten pertsonen 180 emakumeak dira, kontraturik gabe lan egiten duten pertsonen 175 emakumeak dira. Euskadin batez beste emakumeok gizonek baino 7.489 euro gutxiago kobratzen ditugu urtean. Emakumeon batez besteko erretiro pentsioa hilean 696 euro gutxiagokoa delarik. Etxeko emakume langileen 146aren eren batek baino gehiago ez dauka kontraturik. Sektore horretako langileen 187 emakume migratzaileak dira. Alarguntza pentsioak osatzeko diru sarrerak bermatzeko errenten 181 emakumeek eskatzen dituzte. Emakumeek batez beste egunean 3 ordu eta 23 minutu ematen dituzte etxeko lanak egiten, eta gizonek aldiz ordubete eta 59 minutu. Alkateen 175 gizonak dira.
2017an, 1.500 emakumeek baino gehiago salatu zuten indarkeria matxista pairatu izana. 2017an, 52 emakume eskolta batekin bizi ziren eta sexu askatasunaren aurkako delituengatiko salaketak areagotu egin ziren. Arrazai horiengatik, guztiengatik, aurten emakumeok planto nosotras paramos lelopean erakunde eta kolektibo feministek sindikatuen laguntza eta babes legalarekin deitu egin gaituzte Euskadin, estatuan eta munduko beste hainbat tokitan, berdintasun erreal bat lortzeko eraindik ere egiteke daukagun bide luzea agerian jartzeko. Giza eskubideen aldeko borroka global hori instituzionalki babestu beharra dagoela, uste dugu. Hori guztia dela eta guk Getxok honako hau helarazten dio udalbatzari. Erabaki proposamena, bat, legeak eta konstituzioak aurre ikusitako greba eskubidea bermatzeko neurri guztiak har ditzala Getxoko udalak. Emakumeen aurkako diskriminazio soziala, legala, politikoa eta hitzeskoa suntsitzeko konpromisoarekin bat egin dutenek greba egin aldezaten. Bi, Getxoko udaleko osoko bilkurak laguntza eta babesa emango dio nazioarteko hainbat erakundek sindikatuen lankidetzarekin martxoaren 8 deitu duten greba orokorrari. 3. Getxoko udalak indarkeria matxistaren aurkako borrokaren eta berdintasunaren aldeko aurrekontua areagotzea eskatuko dio Eusko Jaurlaritzari eta Estatuko Gobernuari. Mila esker. Asko. Nerea Ijarrubia. Guk zeharkako bat daukagu. Irakurriko dut. Barkatu, bai Nerea. Ai, barkatu. Vale, irakurriko dut orduan. Lehenengo puntuan, mantentzen ditugu berez, batzuk ordezkatzen dira, eta gero 3. mantentzen da, eta 4. aldaketa bat proposatzen dugu. Lehenengoa, udaleko osoko bilkurak bat egiten du mugimendu feministak eta gehiengo sindikalak ditutako greba deialdiarekin hainbat esparrutan, lan esparruarena, ikasleena, zaintzarena eta kontsumoarena. 2. Udaleko osoko bilkurak herriko emakumeak deitzen ditu greba deialdiarekin bat egitera eta herritarrak berosotasunean deitzen ditu antolatuko diren mobilizazio nagusietan parte hartzera. Getxoko udaleko osoko bilkurak laguntza eta babesa emango dio nazioarteko hainbat erakundek sindikatuen lankidetzarekin martxoaren 8 deitu duten greba orokorrari. Eta 4. eta azkena, Getxoko udalak indarkeria matxistaren aurkako borrokaren eta berdintasunaren aldeko aurrekontua areagotzea eskatuko dio Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuari. Nerea barkatu, ez ditut ondo ulertu, hemen jartzen du zeharkako gehigarria dela, baina orain aipatu duzu batzutan baietz, bestetan ez dut ulertu. Berez, 3. mantentzen da eta gainerakoak ordezkatzen dira. Ordezkatzailea da zenbait zentzutan, baina 3. adibidez mantentzen da eurek proposatzen dutenaren berdina. Bai, ez dakit argi geratu den. Orduan, aurkeztu dituzun 4 puntu horiek, mozioko lehenengo 2. ordezkatzen dituzte. Lehenengo 2. Hori da. Guk eri dagokio baietza edo zetza matea. Aceptamos la propuesta de H. Bildu. Onartzen dugu H. Bilduren proposamena. Eztabaidarekin. Beste norbaitek. Keltxe guren. Eskerrik asko alkate jauna. Arrastion guztioi. Partimos con... Ados gaude nola ez martxoaren 8 emakumeen borroka omentzeko eguna dela. Ados gaude, gizonen eta emakumeen arteko desberdintasuna agerian dagoela munduko esparru askotan, lan esparruan migratzaileen egoeran, emakumeen aurkako indarkerian, alargunen eta erretiratuen pentsioetan, eta ados gaude beharrezkoa dela gure gizartean emakumeen lanak daukan eragina, batez ere ordaintzen ez dena, eta eskatu behar da hori aitortzeko, hala eta guztiz ere, mozio honetan proposatutako
erabaki proposamenaren puntuekin ez gaude ados. Izan ere, uste dugu lehenengo puntua mantentzen dena, iaia berdin mantentzen baita, zeharkako emendakinarekin, Getxoko udalak grebarako funtsesko eskubidea errespetatzen du langileena eta ez bakarrik deialdi honetan, baizik eta beste batzuetan deitutako grebetan ere eta deituko direnetan. Hala ere, gutxiengo zerbitzuak mantenduko dira herritarren beharrei aurre egiteko. Hortaz, ez da baldintza hori zehaztu behar martxoaren 8-rako. Horrez gain, ados egon gaitezke hemen proposatzen diren eskaera askorekin, baina udala erakunde bat da eta patronala da, nolabait. Baina guk ez dugu uste langileen grebak babestu behar ditugunik. Izan ere, eta esan beharra dago, greba hori ez aiola giza baliabideen sailari jakinarazi. Udalari ez dagokio horrez gain, erabaki proposamenean adierazten den bezala, beste erakunde batzuei eskatzea aurrekontua banatzeari buruzko irizpideak. Are gutxiago hemen gauden alderdi guztiak gaudelako erakunde desberdinetan. Eta gukek horiei eskatzeko adierazi digu, eta gu bertan gaude esan bezala. Beraz, gure alderdietako ordezkariek jakingo dute zein den proposatu beharreko aurrekontu partida, bai Eusko Legebiltzarrean, bai estatu mailan. Hortaz, erabaki proposamenaren aurka egongo gara. Hala eta guztiz ere, udal gobernua badago konprometituta, eta badakigo ikustarazi behar dugula emakumeen lana. Eta horrez gain, horiek egiten duten lana aitortu behar dela. Horrez gain, udal gobernuak konpromisoa dauka eta aitortu behar dela emakumeen lanaren parte bat ez dela ordaintzen eta ez dela kontabilizatzen. Horrez gain, lan merkatuaren barruan eta horretatik kanpo egiten dugun lana aintzat hartzen dugu. Izan ere, ordaintzen ez den lanaren 74% egiten dugu. Asmoa da ikustaraztea. Hau da, zein da emakumeok egiten dugun lana, zeintzuk dira egiten ditugun eginkizunak. Hori ez gain dituen ondorioak aipatu behar ditugu. Izan ere, etxeko lanetan denbora gehiago ematen dugu eta bitartean gizonek euren karrera profesionalak garatzen dituzte edo aisialdian ematen dute denbora hori eta horrela estereotipoak mantentzen dira eta egitura oztopo bat dira erantzukizun desberdinak banatzeko. Hau da, genero bakoitzari dagozkion erantzukizun horiek banatzeko. Horrez gain, esan nahi dugu deiak azpimarratu nahi dituela alderdi zehatz batzuk. Eta horiek nabarmenduko direla Getxoko gizonezkoen eta emakumezkoen berdintasunerako planean. Izan ere, plan horretan erakutsi dugu ados gaudela puntu horiekin eta programan garatuko ditugula erantzukidetasuna sustatzeko gizonekiko etxeko lanetan noski hori ez gain, erabakitzeko esparruak partekatuko ditugu emakumeok eta gizonek. Izan ere, genero ikuspegiarekin bultzatuko ditugu udal politikak eta horrela aldaketak sustatu nahi ditugu. Getxoko gizartean berdintasuna gailen dadin. Mila esker. Eskalante. Arratsaldeon guztioi. Mozio honen arazoa ez dago azalpen atalean ados gaudelako. Baina erabaki proposamenekin ez gaude ados. Guk Getxok egindakoekin, ez da EH Bilduk egindakoekin ere. Grebarako eskubidea funtseskoa da. Mozioan esaten den bezala. Hortaz, administrazioari dagokio hori babestea eta sustatzea ere bai. Berez, ahalik eta babesik handiena dauka, konstituzioan eta ez da inolako adierazpenik egin behar. Hau da, ez da inolako adierazpenik egin behar hori babesean egon dadin. Beraz, erabaki proposameneko puntu batzuetan, ez da aintzat hartzen zein den erakundeek langileen eskubide horren aurrean daukaten lana. Horregatik proposamen asko guretzat hutsalak dira. Bestalde, eta mozioaren lehenengo bertsiora itzuliz, Podemosek
udalari eskatzen zion, aurrekontu partida areagotzeko, hain zuzen ere, desberdintasunaren aurka borrokatzeko partida areagotzeko, eta guk Podemosi eskatzen diogu aurrekontu negoziazioan parte har dezan. Eusko Legebiltzarrean negoziatzen ari da hori, eta EH Bildu ere gonbidatzen dugu horreta bertan eztabaidatu behar delako. Horrez gain, soldata berdintasunari buruzko legearen eztabaidan ere parte hartu beharko lukete, izan ere hori eraginkorragoa izango delako. Guretzat, greba eraldatzailea izango da, anitza izango da, eta udalerriko emakume guztiak bilduko ditu, eta gainera horien arteko eta horien aurkako harremanak ikustaraziko ditugu. Baina guk uste dugu filosofia horretatik aldentzen dela, izan ere talde politiko batzuen protagonismoa bilatzen du, eta ez aipatu duan filosofiaren defentsa. Eta laburki aipatuko ditut eudelen konpromisoak, martxoaren 8 konpromisoak izan ere, EAJaren eta sozialistekin botoekin onartu ziren, eta hori esaten dute. Udal mailan konpromisoa hartzen dugu sentsibilizazio programak sustatzeko, hain zuzen ere gizonen erantzunkidetasuna sustatzeko etxeko lanetan. Horrez gain, erabakiak hartzeko lanak esparruak partekatuko dituzte emakumeekin. Horrez gain, horien eskumenen esparruan parte hartuko dute eta lankidetzan arituko dira komunikazio estrategiak eta estrategia komunitarioak sustatzeko zaintzetan. Udal politikak genero ikuspegiarekin garatuko dira eta balioak sustatuko dira aldaketa kulturalak sustatzeko eta berdintasuna bultzatzeko. Horrez gain, zaintzen inguruko lana egingo da. Hau da, nortzuk diren zaintzak gehiago egiten dituztenak eta zein den aitorpenezaren arazorik nagusia. Izan ere, askorentzat egoera hori mantentzen da eta ez da bat ere bidezkoa. Hortaz, herritarrak deitzen ditugu ekintza ekitaldi guztietan, hau da martxoaren 8 dela eta deitzen diren ekitaldi guztietan parte har dezaten, baina mozioari dagokionez abstenituko gara, ezin garelako alde egon. Ere, Jarrubia? Eskerrik asko. Bueno, hemen ere aipatu den bezala, erabat ados gaude mozioaren azalpenezko testuarekin. Hala ere, geneuzkan proposamen edo hasikerako proposamen horretan, geneuzkan desadostasun batzuk zenbait puntutan, horregatik egin dugu proposamen bat bestelako puntu batzu barne biltzen dituena. Horien artean, aipatzen genuen edo aipatzen zen konstituzio marko legegilearen erreferentziarik kasu honetan ez genuen onartzen, eta beste aldetik ere, kasu honetan aurreko kasuan ere ezaten za edo deialdia egiten zen emakume eta gizonei, eta kasu honetan emakumei zuzendutako greba dana, ez eta gizonek ere bestelako zeregin batzuk izango dituzten. Hori alde batetik. Beste aldetik ere, EH Bildutik, pentsatzen genuen gai hau nolabait boseramaien batzorde batean hitz egin behar zela, eta horregatik orain dela 2 aste egin genuen boseramaien batzorderako deialdia egin genuen, eskari horren funtza bazan nolabait, udaletik babestea modu batean ekitaldi instituzionalik egin gabe egun horretan, ez? Gure eskaria nagusia bazen ekitaldi instituzionalik ez egita martxoaren 8 kontuan izanik greba feminista bat izango dela eta hainbat emakumeek horretan parte hartuko dutela. Gaur erantzuna jaso dugu oraindik ez dakigu zer egingo den bilkurarik edo izango den, baina gure eskaria bada ez bilkurarik, ez da ekitaldi instituzionalik ez egotea egun horretan kontuan izanik mugimendu feministak eta gure jendartearen emakume askok parte hartuko dutela greba horretan. Baina ezandakoa, bai ikusten genuela, bozeramaien batzordean, egokiagoa izango zela igual, bakoitza bere ikuspegitik gaia lantzea. Eta, grebari dagokionez, argi dago hemen bakoitzak badaukala bere funtzioa eta bere zeregina, eta kasu honetan instituzioena nik uste dut 2., 3., 4. plano batean geratu behar dela,
hemen azken finean mugimendu feministak eta greba horren deitzaileak dira benetako protagonistak, baina bai uste dugu ere instituzioetatik gure ekarpen, gure aletzoa egin dezakegula greba hori nolabait babesteko. Hortik gure proposamena. Ez daukagu zalantzaruik, martxoaren 8ko greba feminista hito bat izango dela. Izan ere, egun horretan, emakumeok bizitzaren arlo guztietan pairatzen ditugun desberdintasun, eraso eta zapalkuntza guztiei, Paulak aipatutako datuei nolabait aurre egingo diogu edo horiek salatuko ditugu gure ohiko lanak alboratuz. Eta horretan ere, esan bezala, uste dugu instituzioen posizionamendua ere garrantzitsua izango dela, instituzio batzuek ja erakunde batzuek nolabait beraien posizionamendua ere azaldu dute, emakundek, EHuk, ekitaldi instituzionalak ez dituzte egun horretan egingo, modu batean edo bestean eten egingo dute jarduera, ohiko jarduera, eta uste dugu ere, garrantzitsua dela ere jendartean horrelako argazki potente bat lortzea. Eta, esan bezala, uste dugu, kasu honetan mugimendu feminista eta emakumeok izango garela egun horretan protagonista, eta gainerakok, bigarren edo hirugarren plano batean egon beharko garela. Santiago Sainz. Ciudadanosetik egunero lan egiten dugu gizonezkoen eta emakumezkoen berdintasuna lortzeko. Eta guk uste dugu horretarako politika publikoak behar direla eta egitura arazoak konponduko direla horrela ez esloganekin. Egunero lan egiten dugu berdintasunaren alde. Guk uste dugu gizonezkoen eta emakumezkoen arteko berdintasun errealerako politika publikoak eta egitura irtenbideak behar direla. Kontziliazioa, 0 eta 3 urte bitarteko aurreskolak bermatu behar direla eta familia sortzeko aukerak eman behar direla horrela bizitza profesionalak kaltetu gabe. Izan ere, 2017an eskatu genuen eta lortu genuen aitatasun baimenak areagotzea. Eta horrela lagunduko dute gizonezkoen eta emakumezkoen arteko erantzunkidetasuna bermatzea. Eta horrela emakumeen bizitza profesionalak ez du kalterik jasango. Hau da, hobekuntza horren bidez, aurrekontu orokorretan sartutako aldaketa horrekin egoera hobetuko dela uste dugu. Eta aitatasun baimen handiagoa izango dute, besteak beste, Ciudadanosi esker. Horrez gain, autonomoen lege berrian ere, aldaketa batzuk egin ditugu, eta genero berdintasunerako legean ere ekarpenak egin ditugu. Aurrekontuak blokeatuta daude, baina aurreskolentzako laguntzak ere lortu genituen, hain zuzen ere 0 eta 3 bitarteko umentzako aurreskolentzat. Horrela, 1.000 euro jasoko dute familiek, 0 eta 3 bitarteko seme-alaba bakoitzeko, eta horrela aurreskolak ordaintzen lagunduko diegu. Horrez gain, Ciudadanosetik errespetatzen dugu greba deialdia eta horretara joateko eskubidea, baina mozioari dagokionez guk uste dugu bozeramaileen batzordean jorratu behar dela gai hori martxoaren 8an izango delako, eta horretan talde guztien artean jorratu ahalko genuke baterako erakunde adierazpen bat denok adostutakoa. Horregatik abstenituko gara, ez dugu aurka bozkatuko, eta besterik gabe eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek, Susana Dekos. Arratsaldeon guztioi. Mozioa aztertu ostean, eta deialdia aztertu ostean, Alderdi Popularretik ez dugu greba babestuko, deitutako greba babestuko, eta arrazoiak hauek dira. Lehenik eta behin guk uste dugu greba hori gizonezkoen eta emakumezkoen borrokaren aldekoa dela, eta guk uste dugu berdintasuna gizonezkoen eta emakumezkoen baterako lanaren bidez lortuko dela. Izan ere, zuzenbide estatuaren oinarri bat da genero berdintasuna, eta hori sartu eta txertatu da lege guztietan. Berdintasuna ez da emakumezkoen kontua, baizik eta guztiona emakumezkoena eta gizonezkoena. Eskubide eta bete behar berberak ditugu. Hortaz, gure aukerak berberak izan beharko dira. Gaur egun,
arazoa ez da eskubideak aitortzen ez direla, baizik eta aitortutako eskubideak gizonezkoen eta emakumezkoen eguneroko bizitzara helarazi behar direla. Gure helburua da berdintasunean eta aukera berdintasunean oinarritutako gizarte bat eraikitzea. Eta hori gertatuko da emakumeen gauza gehiago, gizonezkoen baino gauza gehiago ukatu behar ez dituztenean. Oraindik ere emakumeek ordu gehiago ematen dituzte egunean etxean lan egiten, eta oraindik ere adingabeak eta nagusiak zaintzeko eszedentzien dagokienez 80% emakumeek eskatzen dituzte. Orain emakumeak lehen gizonak bakarrik zeuden lekuetan daude, eta berdintasuna soilik izango da erreala lortzen dugunean eguneroko bizitzan oreka egon dadin, eta gizonezkoak emakumezkoenak ziren espazioetan egoten direnean lortuko dugu berdintasun erreal hori. Mila esker. Hola, Mieba. Bueno, buenas tardes a todas y a todos. Agradecer todas... Arratsaldeon guztioi berriz ere, eta eskerrik asko egindako ekarpenengatik. Astearren, Susanari, mila esker, esandakoagatik, eta gustatuko litzaidake esatea ados nagoela zurekin, badakigu esaudetela ados grebarekin, Alderdi Popularra ez dagoela ados, baina ez dago emakumezkoen eta gizonezkoen arteko gatazka. Izan ere, esparru guztietatik deitu da greba eta mugimendu feministak argi utzi du. Greba hori deitu da emakumeon lana ikustarazteko, baina mobilizazio horietara ere gizonezkoak joan daitezke. Ez daude baztertuta egon daitezke, eta gainera eskertzen da bertan egotea, baina bigarren maila batean egoteko eskatzen zaie. Izan ere, helburua hori da, gizonek ikustea non egon behar duten eta non ez duten egon behar. Hau da, gizonak egon behar dira bakarrik gu geunden lekuetan eta alderantziz ere ahaldundu behar gara, baina egia bada ere asko egin dugula eta bidea ibili dugula, oraindik asko daukagu egiteke. Ciudadanosek esandakoari dagokionez, gustatuko litzaidake esatea, grebarekin ados bazaudete, mozioaren alde egon ezinatekete, berdintasunaren alde lan egiten duzue egunero, politika asko sustatzen dituzue, beraz, suposatzen dut badakizuela non egon behar duzuen grebaren egunean eta babestuko duzuela. Hortaz, ez dut ulertzen abstentzioa. Teresari eskerrik asko esandakoagatik, baina gustatuko litzaidake taldeen izenak errespetatzea. Hemen guk getxo gara, Elkarrekin Podemosek bere lana egiten du Eusko Legebiltzarreko aurrekontuei dagokienez, eta egia da genero eta berdintasun politiketan laguntzen duela, eta espero dugu hori lan egiterakoan ere, lantzerakoan ere, Alderdi Sozialista gurekin ados egitea, baina guk bilatzen duguna ez da protagonismoa. Gure asmoa ez da protagonismoa lortzea esan bezala, baizik eta greba hitz egitea horren berri izatea, eta ez talde baten proposamena delako. Gustatuko litzaiguke bozeramaileen batzordea ospatzea, niri gustatuko litzaidake, baina ez dakigu oraindik zer egingo den, proposamen bakar bat jaso dugu, erakunde adierazpen bat egiteko, beraz ez dago argi nola jorratuko den gai hau, bozeramaileen batzordearen bidez egingo den, edo ez, beraz logikoa irudituko litzaiguke osoko bilkuran jorratzea. Izan ere, martxoaren 8 aurretik egiten den osoko bilkura hauxe da. Horrez gain, Keltzek gobernu taldearen izenean esan duenari dagokionez, baliteke erabaki proposamenarekin ados ez egotea. Hori normala da, ados. Baina esaten da, udalak beti babesten duela grebarako eskubidea, ziurazki, baina guk ez dugu edonola ere esan udalak deitzeko. Edo ez diogu inola ere eskatu gobernu taldeak deitzeko greba hori. Badakigu udalak ez dituela grebak deitzen, baizik eta sindikatuek. Eta badakigu maila askotan hori egiten ari dela. Eta espero dugu ere Getxoko udalean hori egitea. Baina guk nahi dugu udalak emakume horiek babestea. Hau da, 24 orduko greba edo etenaldiak egitea erabakitzen duten emakume guztiak babestea sindikatuen arabera. Izan ere, hori egiteko eskubideak izan behar dituzte. Eta jakin behar dugu hori ez dela kasu guztietan gertatzen. Esan dugu, beste erakunde batzuei eskatu behar diegula hori egiteko, eta ez dakigu zergatik ez dagoen ados EAJ.
Beste batzuetan ere egin dugu eta alde agertu zarete, ez da arazorik egon. Beste erakunde batzuei eskatzen zaie, zerbait egiteko eta eskatzeko modu bat da, soilik. Hau da, diru gehiago inberti dezaten genero eta berdintasun politiketan. Berdin digu non den, baina beti honesten dugu horrelako politikak garatzea. Ez dugu hitzaldi hutsalik nahi. Gure helburua da borrokatzen jarraitzea eta sistema honetan jarraitzen dugun heinean borrokatzen jarraitzea, desberdintasun handia sortzen duelako gure gizartean, arazo asko eragiten dituelako, baina emakumeak garelako gehien jasaten dugunak. Egoerari aurre egiteko. Izan ere, gure helburua da ekonomia eraldatzea, gizarte eredua aldatzea, besteak beste. Izan ere, sexu banaketarekin bukatu nahi dugu eta pertsona eta erakunde guztiek bere erantzukizunak hartzea zaintzari dagokionez. Izan ere, desberdintasunak babesten dituen ereduarekin amaitu nahi dugu eta aniztasuna babestu nahi dugu. Izan ere, anitzak gara eta hori defendatu nahi dugu, parte hartze igualitarioa nahi dugu. Erabakiak hartzeko esparru guztietan eta espazio horietan ikuspegi feminista kontuan hartzeaz gain, desberdintasun guztiak kontuan hartzen dituen ikuspegi bat barne hartzea gustatuko litzaiguke. Horiek direnak direla. Oso garrantzitsua da errealitate politiko desberdin baterantz aurrera egitea, feministagoa dena. Horrela erabakiak denok hartuko ditugu. Eta ez soilik gizonek orain gertatzen den bezala. Izan ere ez dugu indarkeriarik nahi. Izan ere askeak izan nahi dugu eta ez ausartak. Horregatik guketik uste genuen eta nahi genuen udalak martxoaren 8ko greba babestea. Horrez gain emakume guztiak animatzen ditugu, baita udal honetan ere, esparru guztietan egin dezaten gauza bera, lanaren esparruan, zaintzen esparruan, eta bar. Izan ere, mobilizazioetan parte hartzera deitzen ditugu, ez delako mobilizazio banakakoa, baizik eta kolektiboa. Mila esker, keltzei guren, labur hitz egingo dut, nabardura batzuk egin nahi nituen, soilik. Paulak esandakoari dagokionez, gauza batzuk esan nahi nituen. Zeharkakoari dagokionez, erabaki proposamenean onartu duzu eta bigarren puntuan aipatu egiten da eta esaten da udalak deitzen duela grebara. Beraz, zeharkakoan agertzen da eta hori da nik aipatu dudana. Zuek, hau da, guk getxok onartu duelako eta zuek zaretelako proposamena egin duzuenak. Nik azaldu dudana gure iritzia izan da, eta guk uste dugu hori izan behar dela erakundearen jarrera, grebari dagokionez, eta grebaren deialdiari dagokionez, hau da, deitzeari edo ez deitzeari dagokionez. Bigarrenik, aipatu duzu, martxoaren 8ko adierazpenaren gaia, informazio batzordean edo, bozeramaien batzordean aztertuko den. Urte askotan egin dugu hori, eta berdintasuneko azken kontseiluan erakunde adierazpen hori izan zen izpide eta bozeramaien batzordean aztertuko da eta hori egingo da beti bezala martxoko osoko bilkuran horren berri emateko, gure osoko bilkura martxoaren 8 baino beranduago egiten delako. Beraz ez dakit zergatik daukazuen zalantzaren bat. Eta hori egin dugu beti eta beti helarazi dizuegu hori horrela egingo genuela. Berdintasun kontseiluko kideek ere badakite hori egingo dela eta erakunde adierazpen bat adostuko dugula beti bezala, beraz ez dakit zergatik daukazuen inolako zalantzarik. Hirugarrenik, gustatuko litzaidake esatea, zuek ez zaudetela ados adierazpen askorekin, izan ere hutsalak dira, edukirik edo funtsik ez daukatelako, ez dakit nola esan duzu, baina gustatuko litzaidake esatea, guk, gobernu talde bezala, uste dugula berdintasun plan bat onetsi dela orain dela urtebete, 2017ko otsailean, 4. plana onartu da, baina ez dira hitz hutsalak. Hori da gure ibilbide horria berdintasun politikei dagokienez eta denok onartu genituen horiek aho batez eta gu gara gobernuaren erantzuleak eta horretan tematuko gara saiakeran faiatu gabe. Palamieva. Bai, eskerrik asko. Yo entiendo que... Bai, nik ulertzen dut keltxe esaten duela, udalak dei egiten duela grebara. Ez duela greba deitzen.
sustatzea, bultzatzea, jendeak greba egitera parte hartzea, gauza bat da, eta dei egitea, grebarako deia egitea, beste zerbait da, jendea animatzea, jendeak greba egin dezala bultzatzea, ez da gauza bera, badakigu udalari ez dagokiola greba egiteko eskubidea, lehenago azaldu nahi izan dut zehatza izateko. Nintzen adierazpen utxei buruz hitzaldi utxei buruz ari nintzen, eta enuen aipatzen eudeleko proposamena. Ez aurtengo eudeleko proposamena iruditzen zait, jaso dugun onenetakoa iruditzen zait, azken urteetan jaso dugun onetakoa, eta nintzen gutxiestenari, ez bada beste une batzuetan entzun izan ditugun adierazpen batzuk, askotan naiz eta berdintasunari buruz hitz egiten dugun, ematen du ez direla martxan jartzen politika eraginkorrak berdintasun hori lortzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beraz, bosketara basten gara, mozioaren alde. Guketxo EH Bildu, Asentzioak, Alderdi Sozialista eta Ciudadanos, eta aurka, Jeltzaleak eta Alderdi Popularra. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa eta hurrengora pasten gara. 28. puntuan izuzen guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa Aixerrotan jai eredu alternatiboa. Prada? Eskerrik asko. Gracias. Desde GUC venimos a presentar esta moción por un modelo festivo alternativo. Guketik Aixerrotan jai eredu alternatiboa bultzatzeko mozioa aurkeztera gatoz. Guk getxo Aixerrotako Bronx jai eredu alternatibo baten aldeko apustua egiten du. Zehazki paien egunaren ospakizuna ingurune naturalarekiko respetutsua izan dadin horiek. Horrela, bi helburu lortzeko lan egin behar dugu uste dugu jai egun ospetsu eta errotu hori mantentzea, eta jaia ospatzen den ingurune naturalekiko respetutsua eta arduratsua den jai eredu bat sortzea. Denok dakigu urteak joan eta horretorri, ingurune beliotsu horrek kaltelarriak jasaten dituela, ildo horretatik ez gara kontu horretan lusatuko. Jakin badakigu baita ere, antolamendu planetan ingurune natural hori dagoen moduan mantentzea aurre ikusten dela. Azken hori beraz, beste arrazoi bat dugu ingurunea albezain beste babestu eta zaintzeko. Ildo horretatik, 2017ko uztailean, guk getxok idazki bat helarazizion alkatetzari. Halaber, hilabete hartako osoko bilkuran egindako eskari baten izpide izan zen esku artean dugun gaia. Alkate jaunak eskariari erantzune segurtasunaren arloan lanean ari zirela esan zuen, oso ondo iruditu zitzaigun hori erabat beharrezkotzat jotzen baikenuen ondoren iazko urrian inolako erantzunik jaso ezkenuela ikusita, idazki bera helarazi genion ingurumen arloko arduradunari. Hilabeteak joan dira eta oraindik ez dugu inolako erantzunik edo informaziorik jaso, horiek horrela eskakizunura mozio bilakatzea erabaki dugu. Ez dugu proposamena zehaztasunekin mugatuko proposamenaren helburu bikoitza argi geratu baita. Horiek horrela arduradun esku geratuko da, talde parte hartzaileekin eta antolatzaileekin batera, zehaztutako helburuak betetzea albidetuko duen eredu bat lantzeko, bideratzeko eta definitzeko ardura. Hala eta guztiz ere gogora ekarri nahi ditugu bere garaian helarazitako eskabideak, gomendioak eta iradokitu zenak. Ingurumen, honakoak dira, ingurumen arloko udal teknikariak txosten bat egin dezala egoera kalteak eta gomendioak ebaluatuz, jai batzorde baten antzeko talde antolatzaile bateratzeko proposamena, pertsona horiekin batera ingurune naturala albezain beste babestuta zaintzea albidituko duen jai eredu bat definituta horren alde lan egitea, eremu basotsua eta sasiartea babestea eremu horiek jai esperrutik kanpo utziz, eremua asaldatzea debekatzea, hildoak, lubakiak, zuloak eta bar, lurraren zementazioa saiestea, berau erabiltzea debekatuz, jai esparru ofizialaren antzeko eraikuntza teknika berdina edo antzekoa zehaztea, mekano tutua, txosna edo kuadrilla bakoitzeko hondakinak biltzeko eredu bat jartzea, gaikakoa eta birziklatzera bideratua. Azkenik gogorarazi nahi dugu, planteatutakoa ez dela eragozgarria lursail pribatuak direlako. Hain zuzen ere, iaz udalak fisikoki esku hartu zuen eremu eta lursail horietan guk orain planteatzen ez duguna. Azaldutako guztiagatik, honako ekartzen diogu Getxoko udalbatza honi. Erabaki proposamena, bakarra. Getxoko udalak pai egunean Bronx izenaz ezagutzen den jai esparru alternatiboan parte hartzen duten taldeekin eta antolatzaileekin batera lan egin eta jai eredu berri bat sortuko du Aixerrotako zelaietan ospatzen diren jaietan ingurune naturala albezain beste respetatzea eta mantentzea albideatuko duena. Eskerrik asko. Zerbaitek? Koldo Iturbe? Arratsaldeon guztioi. En primer lugar, lehenik eta behin esan nahi dut,
posten naizela, mozio, guk getxoren mozioan lehen puntuan ikustea, guk getxok hori mantendu nahi izatea pozik hartzen dut, argiako, itsas argiako eta hainbat jende oso arduratuta zegoelako zuen adierazpenekin eta zuen txioekin, baina 2016an ondo dakizunez, Gazteria eta Jaiz atalak gogo eta egitea sustatu zuen. Ikusteko non zehazten den, non kokatzen den urtero itsasargiak antolatzen duen paia lehiak eta isorrotako lurgunean. Egindako proposamena izan zen, esparru hori aztertzea, arriskuen prebentziotik, eta proiektu horrek bi oinarri izatea. Batetik, lehiaketa ofizialetik kanpo, herrian eragina handia du egun horren antolaketak batipat gazteen artean. Eta bigarrenik, azken urteetan, topaketa honek, hainbat jende erakarri izan du, eta horregatik arriskuen prebentziarako eta beste ez hainbat neurritarako pausoak eman behar dira. Beraz, asmoa zen ekitaldiaren segurtasun neurriak hobetzea. Errezeloak izan baziren ere kuadrilen aldetik hasieran, pixkanaka onartu zituzten baldintza berriak. Emaitzatako bat, helarazitakoa izan zen, pausoak eman behar ditugula, erantzukizun partekatuz jarduteko, bai egunean bertan, eta bai egunaren ondoren han geratzen diren material guztiekin. Autogestio arduratsua gertatu behar da aurretik, bitartean eta ondoren. Eta udalak lagunduko du alde horretatik baliabideak eskura jarriz. 2018rako beraz, proposatzen da esku hartzea honako izatea, besteak beste. Korresponsablea, espazioen kudeaketa egokia eginez materialen lanean. Batez ere arriskuak gutxitzen, gure lehentasuna pertsonen ziurtasuna delako. Baina baita ere inguru giroarekiko errespetoa. Bertako parte hartzaileei eskatu behar zaien erantzunkidetasunetik zaborren inguruan eta erabilitako espazioaren zaintzan. Beti ere, ari gara jente gaztetaz hitz egiten. Beraiek espazio bat kudeatu egiten dute, dibertsiorako. Beraz, interbentzioa beti izan beharko da progresiboa. Beraien parte hartzea bilatuz eta konpartituz. Beraz, hemen eskatzen dena, nire ustez, neurri handi batetan bideratzen ari gara eta nola ez kontutan izango dugu hurrengo aktuazioetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek? Ike Prada? Una cuestión. Bai, eskerrik asko. Bai, itsasargian baditugu lagunak eta ezagunak ditugu eta beti aipuak egin izan ditugu bronseko esparruari buruz eta ez esparru ofizialari buruz, ez dago zerikusirik bat eta besteren artean. Izan ere, jasotako proposamena edo bidalitako proposamena alkatetzara bidali genuena oso argia zen alde horretatik. Gure harridura adierazi nahi dut orain bi eskaera eginda arlo ezberdinetan, gauza oso zehatzekin, ez dugulako jaso erantzunik. Egia da ere, ez dela gauza deigarria, baina, ingurumenera jo dugu, helarazit dizkiguten proposamenak nagusiki ingurumenera bideratu behar zirelako, eta horregatik horretan oinarritu gara. Zonalde horrek besteak beste balio handia duelako naturaren ikuspegitik, eta ikusi izan direnean ze eragin duen ekitaldi honek ingurumenean sareetan besteak beste ikusitako argazkiekin eragina nabarmena izan da. Nien naiz askotan nolabait sartzen alakoetan, baina guk deiak jaso izan ditugu, talde ekologisten partetik, oso harrituta eta beldurtuta izan direnak. Berriz azpimarratuko dugu, ez dakit koldo ondo ulertu dizudan ingurumenerekiko errespetua ezin da progresiboa izan. Jai proposamen bat egin beharra dago, eta ingurune hori ondo zaindu beharra dago,
badakigu duela 50 bat urte espazio hori larreak zirela, orain berlandatu dena eta beste pinu eta arbola batzuk jarri direnak, aipatu izan zaizkigu hainbat lore eta landare babestutakoak antzaudenak, eta orduan bai uste dugu ingurumenarekiko errespetua ezin dela progresiboa izan. Eta guk egiten ditugun proposamenak aldez aurretik jakina, arduradunei egokituko zaie erabakiak hartzea eta neurriak ikustea. Baina horregatik atea zabalik utzi dugu eta hainbat aukera jarri ditugu mahai gainean, baina beti argi adieraziz esparrua babestu behar dela eta gure gazten dibertsiorako gunea zaindu behar dela. Bai, Koldo Iturbe. Bai, argitzeko nik kike pentsatzen dut orain pasatu zarela handik eta ikusi duzula, pentsatzen dut zure iritzia ez dela iazkoa eta aurtengoa ez dela bera berreskurapenean, ingurumenean, komatxo artean eta bar. Hau da, dena jar dezagun mai gainean eta balioa eman diezaiogun egintzen ekintzari eta gaur egungo errealitatean olakoa den eta bestaldetik nik ez dut esan ingurumenarekiko errespetua progresibo izan behar denik, esku hartzea izan behar da progresiboa, gazteekin ari gara eta ezin gara sartu itxumustuan nolabait edo inolako konturik izan gabe gazteekin dabilen jendeak osondo daki hori. Bai, Koldo, ados nago esaten duzunarekin, eta bai, egia da ondorengo ekintza ez du dela kritikatuko, baina lana preventiboa da. Askotan izan naiz inguruan, askotan ikusi izan dut, esarritako zementuarekin nola kendu izan den, deigarria da ere, naiz eta dena eskendu, badakitzaia dela, eta ez dugu zalantzan jartzen benetan ekintzetan borondatea egokia izan denik, eta norabide honean egin direnik. Baina bai, azpimarratu nahi dut, badaudela neurri jakin batzuk, saiestea basoan gehiegi sartzea, basoaz zaintzea, mekanotutuak erabiltzea, besteak beste, txasargiak zehozorgatik dauka, argi dago, dagokionari dagokio, eta bai egia da positiboki baloratuko dugula udalak egin duen ekintza. Baina prebentzia beharrezkoa da, eskerrik asko. Bestela, Oier Iturralde. Bai, eskerrik asko arratzaldeon. Hitzartze labur honen bidez, gure abstentzioaren arrazoia argitzeko hitz egingo dugu. Mozioaren funtsa berez ontzat ematen dugu eta onartzen dugu, baina badauka kutsu instituzionalista bat eta uste dugu jai eredu guztiak ez dutela zertan halako izaera izan behar. Jai eredu batzuk bai izan beharko luketela udalaren laguntza eta kasu honetan badaukate, hala ikusten dugu kontzientziazio lan hori egiten ari dela eta egiten jarraitu behar dela, baina ez dugu uste instituzioek protagonismo hartu beharko luketenik eta hori jai batzordeari, kasu honetan itsasargiari dagokio, eremu horretan beste modu batean landu behar da eta uste dugu ez dela hau modua, horregatik abstentzioa. Eskerrik asko. Beraz bosketara partzen gara, mozioaren alde. Guk getxo abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak, Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz, honetxita geratzen da proposamena eta hurrengora partzen gara. 29. puntuan izuzen guk udaltaldeako aurkeztutako mozioa desagertutako pertsonen eguna. Hola, Miba. El 9 de marzo es el Día de las Personas Desaparecidas sin causa aparente. Martxoaren 9 ageriko arrazorik gabe desagertutako pertsonen eguna da, Kongresuak 2010an ezarri zuen bezala, bertan ere, gaiari buruzko, honako adierazpen instituzionala egin zen. Diputatuen Kongresuak Espainiarren Erakunden arreta bereganatu nahi du, arazo larri baten inguruan, ageriko arrazorik gabe desagertutako milaka pertsonen hain zuzen ere. Bilkuran honen gizako adierazpenak egitea ohikoa izan ezarren, Kongresuak salbuespen egin nahi du, hau batezko babesa adierazteko, bozeramaile batzako talde guztiak, barne batzordeko kide guztiak eta diputatu guztiak, kinkalarri horretan dauden familia guzti eta horiek prebenitzeko, ikertzeko eta konpontzeko ardura duten polizindarrei babes instituzionala ere adierazi nahi die.
Diputatuek jakitun daude zein handia den desagertutako pertsonen senidek duten mina, larritasuna eta kezka, eta horrek beharrezko egiten dituela elkartasuna eta laguntza eraginkorra. Bai eta arazo hau sozialki zabaltzea ere. Hori dela eta diputatuen kongresuak erabaki du martxoaren 9 ageriko arrazoirik gabe desagertutako pertsonen egun gisa adieraztea. Eta getxoen ezin dugu dereferentziarik sentitu horren aurrean gaur egun gure udalerrian desagertutako 6 pertsona baitaude. Ezagai honetaz hitz egiten den lehenengo aldia izan ere 2016an bozora mailen 2 baza ditu ziren, aipatu behar ditugun 6 kasuritatik kasu zehaz baten inguruan berba egiteko, ze orain dela zenbait urte getxostar bat desagertu zen, eta oraindik ere ez dagoaren berriri. Gainera familia horrekin biltzeko aukera izan dugu eta gertutik ikusi dugu nola bizi diren eta nola sofritzen dituzten egoera mota horiek. Nahiko ohikoa da halako kasuetan erakundeen aldetik babes txikia jaso dutelako sentimendua, hortaz gure ustetan beharrezkoa da udal gisa martxan jartzea alde neurrian familia eta senitarteko horiei babes eta laguntza emateko. Udal talde guztien arteko lan komuna izatea eta hala udal gisa baterako ekintza aurrera eramatea nahi genukenez, guk getxo taldeak honako erabaki proposamena egiten dugu. Bat, getxoko udalaren gesoko bilkurak erabakitzen du ageriko arrazoirik gabe desagertutako pertsoni emanaldi bat egitea martxoaren 9 udaletxeko eskaileretan iselpeko elkarretaratze bat eginez. Bi getxoko udalaren osoko bilkurak bere babes eta elkartasuna adierazi nahi die desagertutako pertsonen familiei eta agerian jarriko da, datorren urtean bostera mailen batzaren bidez laguntza adierazteko adierazpen instituzionala egiteko. Eta 3, getxoko udalaren osoko bilkura, gobernu taldeari eskatu nahi dio, desagertutako familia getxostarren jarraipen zehatza egiteko eta ahal den neurrian senidek beharrezko duten laguntza guztia emateko, horren bidez prozesua ez dadila hain mingarria izan. Eskerrik asko. Arratsaldeon, berriro ere. Gaur hemen ekartzen duzuen arazoa aztertuta empatia besterik ezin dugu aitortu. Inguruko baten desagerpenaren aurrean senidek jasan dezaketena imaginatu ere ezin dugu egin. Desagerpena bera eta ezerrez egin alizatearen impotentzia oso gogorrak izan behar dira. Instituzioek neurri batetan, beti ere txikia, aurrerapausoak eman ditugu arazo hauei aurre egiteko. Dakizunez, 2016ko maiatzean desagertutako pertsonei buruzko topaketak antolatu zituen Eusko Jaurlaritzak, eta bertan protokolo horren beharra eta premia adierazi zuten. Europan ere, gure ordezkariak horretan daude eta ekintza eta seminario ezberdinetan lanean dabiltza. Baina egia da estatutik kanpo gertatzen diren desagerpenak gauzak asko zailtzen dituela. Desagerpen batak gertatzen denean, barne sailak ertzaintzak bere protokoloa martxan jartzen du. Ertzaintzak jarduera protokolo bat ezarrita dauka eta pertsona bat desagertu dela jakiten den unetik bertatik, hori jakiteko bidea edozein dela ere prozedura horri hasiera ematen zaio. Desagerpena Euskal Autonomia Erkidegoan gertatu bada edo desagertuaren helmuga gure lurraldea bada. Desagertutako pertsona izeneko fitxa irekitzen da eta horretan desagerpenaren berri eman duen pertsonaren edo polizia kidegoaren datuak erregistratzen dira. Baita desagertutako pertsonaren identifikazio datuak eta deskripzioa ere. Desagerpenaren ingurua barrei buruzko informazioa ere jasotzen da eta ikerketarako garrantzizkoa izan daiteken egoera pertsonalari buruzko informazioa ere bai. Informazio horrekin guztiarekin, arriskuaren hasierako balorazio bat egiten da eta horren arabera, bilaketara esleituko diren baliabideak eta dispositibo mota ezartzen dira. Ertzaintza bere eskumen eremutik kanpo gertatutako desagerpen baten abizua jasoz gero, ertzaintzaren eta udaltzaingoen eta beste segurtasun indar eta kidego batzuen arteko informazio jarioa berehalakoa eta etengabekoa izaten da. Dena den, ikerketarako baliagarriak izan daitezken datuak edo informazioa trukatzeko, salatzaileekin edo familiakoekin aldian harremanetan egoten dira. Ertzaintzak web orri bat ere badauka eta hor herritarren laguntza eskadate daiteke. Beti ere salatzaileak aldez aurretik hori egiteko baimena ematen badu. Halaber, ertzaintzarako eta estatuko segurtasun indar eta kidegoetarako tresna informatiko komunak garatu dira. Beharrezko izanez gero, informazio nazioarte mailan zabaltzeko. Ildo beretik, ertzaintzak beste organismo eta estamentu batzuekiko lankidetza sustatzen du. Ikerketan zein desagertutako pertsonak aurkitzeko lanetan eraginkortasun eta efizientzia handiago izateko helburuarekin. Getxon ere, ondo dakizuenez, olako kasuak ere izan ditugu, eta alkateak atenditu izan ditu behin baino gehiagotan. Senidetekin harremanetan jarri, alkartasun adierazi eta kontaktua mantendu.
Izatez mozioa berak esaten duen moduan, bozeramaien batzordeak behin baino gehiagotan eman ditu honen inguruko informazio zehatzak. Beraz, alkatea berak erabilitako bidea, hau da bozeramaien batzordea, egokiena dela uste dugu. Are gehiago, beste hainbat kolektiboekin egin dugu bezala, aitorpen publikoa eta urtero egin nahi dela proposatzen denean. Zoritxarrez, asko dira aitorpen publikoa jasotzeko egokiak diren kolektiboak. Horregaitik eta agrabioak ez sortarazteko, gauzak ondo eta lasai aztertu behar dira. Horretarako, egokia da bozeramaien batzordea, eta horregaitik horretara bideratzea eskatuko nizueke. Beraz, ez gaude mozioan azaltzen den proposamenaren aurka, inundik inora, baina gauzak euren bidetik eramatea eskatzen dizuegu. Beste hainbat kasutan eskatu dugun bezala. Horregaitik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Maite Arraiza. Bai, gu mozioari baiezko bozka emango diogu. Aipatu bezala ez da lehen aldia gai honetaz hitz egiten dena eta gu ere aukera izan dugu kasu hauetako bat gertutik pixkat ezagutzeko. Udal honetatik egin dezakegun gutxienekoa familia eta senitartekoei babesa eta laguntza ematea bada ere, hala izatea nahi dugu. Behintzat gure alkartasunak senti eta prozesu mingarri horiek algik eta hobe eraman dezaten. Baina baita ere bai uste dugu agian mozio baten bidez ordez beste bide bat egokiago izango. Beste norbaitek. Hola, Mieba. Bai, bi hitzartzei eskerrak emanez, Koldo, ondo dakizunez, sakondu nahi genuen, gehiago, eta kontatu zen ikutenean Eusko Jaurlaritzan nola lan egiten duten gai honekin. Proposamen bat egin nahi izan genuen, zerbait publikoagoa eginez, familia hauek ez daitezen hain bakarrik sentitu, badakigu alkatea lan bat egiten ari dela, familia hauekin, aipatu izan ditut bozera mailen bilerak, testu nagusia irakurri dudanean, eta horregatik da. Baina ez dute bakarrik behar alkatearen eta familia horren artean erlazio bat egotea, baina bai korporazio osoaren, udalbatza osoaren onarpen bat eta rekonozimendu bat egotea. Alkatea aurpegia da, baina besteak ere egon gaitezke. Babes oro gutxi izango baita eta horregatik aipatzen dugu gutxienik omenaldi txiki bat egitea, isilik eta 5 minutukoa bada ere. Eta gero, bozera maile batzordera helaraztea, bai, eskatuko dugu batzorde bat, gai hau lantzeko, eta egoki denari buruz hitz egiteko omenaldiari buruz, deklarazio instituzional bati buruz, edo bozera mailen batzordeak adosten duena aurrera eramateko. Miguel Ibabe. Eskerrik asko alkate jauna, arratsalde on denei. Alderdi Popularretik abstenitu egingo gara mozio honetan. Badakigu, gai hau ondo ezagutzen dugu, familientzat gai gogorra da, eta guk prozedura mingarri horretan lagundu nahi diegu. Ez dugu uste benetan horretarako modu honena izatea mozio bat, udal batzara ekartzen dena, eta hor bai udal taldeak esan duenarekin bat gatozein handi batean. Bakoitzak omenaldi bat egiten baldin badu, instituzio bakoitzak egiten baldin badu, zuen Enrique kideak esaten duen hori da ekarri nahi dudana orain. Ikusi barko egunok ez den egokiena, ikusten den gaiari ondo helduta, benetan mingarria delako, dramatikoa gai askotan guak abstenitu egingo gara, ezin garelako kontra jarri inola ere honelako gai delikatuan, guztiz aurkakoa egingo du are gehiago alderdi popularra beti egongo da sufritzen ari den jendearen gandik gertu, baina uste dugu proposamena edo neurria problematika ikusi ondoren, uste dugu ez dela egokiena, eta zuen proposamenak egiten duena, bitartek irailen egin beharko da, eta ikusi zer den une bakoitzean egokiaena dena. Eta orduan, zuen kideak denoi proposatzen digun egin izan bazenute, gian hobe izango zateken. Baina, abstenitu egingo gara, eta beti egongo gara sufritzen duten pertsonen alde dozein egoeratan. Eskerrik asko. Beraz, bosketara bartzen gara, mozioaren alde,
guk Getxo eta EH Bildu, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos beraz onetsi eta geratzen da mozioa eta urrengora pasatzen gara, 30. puntuan Getxo EH Bildu Alderdi Udal taldeak aurkeztutako mozioa, zerbitzuak ematen dituzten enpresek bide publikoa erabiltzeko ordaindu beharreko tasak. Ibon Rodríguez, zure da hitza. Bai, arratsaldean. Euskal Herria Bilduren udal taldeak hornikuntza zerbitzuak eta telefonia mugikorren zerbitzuak ustiatzen dituzten enpresen alde, udal bide publikoetako lurzorua, lurpea eta hegalkinaren erabilera pribatiboen eta aprobetzamendu berezien tasak arautzen dituen ordenantza fiskalean iruzurra ekiditeko ondorengo proposamena aurkezten du datorren udal batzarrean onartzeko. Jabari publikoaren erabilera pribatiboen eta aprobetzamendu berezien tasak, hornikuntza zerbitzuak eta telefonia mugikorren zerbitzuak ustiatzen dituzten enpresen alde, udalbide publikoetako lurzerua, lurpea eta hegalkinaren erabilerari dagokiona honako hau dio. Hornidura zerbitzuak ustiatzen dituzten enpresek, udalaren bide publikoetako lurzoruaren lurpean eta hegalkinaren erabilera pribatibo edo aprobetzamendu bereziengatiko tasak ondoko enpresetan izango du eragina. A. Energia elektrikoa, ura edo gaza hornitzeaz arduratzen diren enpresak. B. Udalaren bide publikoetako lurzoruaren, lurperearen edo hegalkinaren erabilera pribatiboarekin edo aprobetzamendu bereziarekin instalaturiko telekomunikazio sare publikoak jendeak guztiz edo zati batean erabiltzeko zerbitzuak ematen dituzten enpresak, sare edo instalazioen titularitatean orena den begiratu gabe. C. Gainerako hornidura enpresak zerbitzuak emateko udalaren lurzorua hegalkina edo lurpea okupatzen duten hodi, kable eta gainerako instalazioak erabiltzen dituztenak. D. Era berean zerbitzuak ustiatzen dituzten enpresen artean, zerbitzu horiek banatzeko eta merkaturatzeko enpresak ere sartuko dira. Tributo kuota urtebetean udal barrutian lortzen duten fakturaziotik heldu diren diru sarrera gordinen 1,5% izango da. Naiz eta kontrakoa pentsa daitekeen enpresak dira, autodeklarazio baten bitartez, izandako fakturazioaren sarrera brutuak ezartzen dituztenak. Administrazioaren aldetik berez, ez dago kontrol neurri erreali jakiteko egindako deklarazioa egokia ote den. Gobernu taldeak emandako aurrekontu zirriborroaren arabera, kontzeptu honengatik 2018 garren aurrekontu zirriborrorako 720.000 euro biltzea aurre ikusten da. Harritzekoa da, baina 2017koa adibidez, aurreikuspena handiagoa zela, 760.000 eurokoa. Urte honetan bertan, Bartzelonan konpainiak elektrikoek 3 milioi euro ordaindu gabe utzi dituzte. Madrilen ere antzeko egoera eman da. Horrek pentsarazten du Getxon ere iruzurra egon daitekela, eta horrek udalaren diru sarreretan kalteak sortuko lituzke. Getxo bezalako udal batek diru kopuru handia suposatu dezakeen iruzur baten aurrean ezin du beste alde batera begira. Horregatik guztiagatik ondorengo erabaki proposamena luzatzen diogu Getxoko udalbatzari bere onarpenerako. Bizkaiko Ahaldundiaren ogasun zailarekin elkarlanean jarditzala abian beharrezko neurriak modu zehatzean ezagutzeko urtero zenbat diru biltzen den udalerri jabaria atzemategatiko tasen zerga ordenantza araupetzailearen eranskilaren G epigrafeari dagokion enpresatatik. Hornikuntza zerbitzuak ustiatzen dituzten enpresen alde, udalbide publikoetako lurzorua, lurpea eta hegalkinaren erabilera pribatiboen eta aprobetzamendu berezien tasak arautzen dituzten ordenantzatakoak hain zuzen ere. Kontua da, azken finean, batzutan hitzak izaten dira pizkatola batez be lege eta tasa kontuetan aritzean garenean hitzak izaten dira batzutan oso korapiatzuak ematen dituzte, baina azken finean ari gara Vodafone, Movistar, Red Eléctrica Española, Iberdrola, Gas Natural, Euskaltel, Jastel, EDP, enpresa horiek edo beste batzuen artean ordaindu behar duten tasaz ari gara. Utariko edonork dauka horietariko batekin edo birekin gutxienez segurazko kontratua. Hilabetero txintxo ordaintzen dugu edo 3 hilabetero, bakoitzak ikusiko dauzen horako ordainketa mota daukan, eta ordaintzen dugu eskatzen digutena, baina ez badigu ordaintzen oso ondo dakigu zerra gertatzen zaiguna. Edo berogailuri gabe geratzen gara, edo argiri gabe, edo egoerariko berenean telefonori gabe, izate baterako, ezta?
enpresa guzti hori gure udalerrian ari dira lanean, eta gure udalerriko lurra, azpilurra edo airean erabiltzen dituzte. Eta erabilpa horren truke ordaindu egin behar dute tasa bat. Esan bezala, diru sarrera gordinen 1,5 alegia. Baina enpresak beraiek esaten diote udalari, zenbat da getxon lortu duten edo eskuratu dituzten diru sarrera gordinak. Eta hori, ikusten dugu zer gertatzen da. Batzutan, gainera hauetariko enpresa batzuk nahiko ezaguna dauzkagu, eta ez bat ez be gure artean edo guk hornitzen gaituztelako, baizik eta entzun izan ditugu edo harrapatu izan dira batzutan paradisu fiskaletan ari direla bileak bidatzen trikimailuak edo egiten fiskalitate hobeago bat izateko, zerga gutxi hobeteko, eta enpresa hauek dira ordaindu ezin behar duten jubilatuari adibidez argindarrak entzen diotenak edo eta porbezean bizirenei berogailuak entzen diotenak. Enpresa beraiek dira, beraz, uste dugu guztiz bidezkoa dela, eskatzea enpresa horiei zorroztasun bat eta zorroztasun horri zentzu honetan udalari dagokio bera baita tasa hori jasotzen duena. Horri gehitzen badugu ere, adibidez, azken proposamenean, getxo proposatu duela, egingo duela iruzurraren kontrako zerbait garbiagoa, are gehiago, aipatutako aurrekontu proiektu horretan, agian nordaki non dagoen 2018ko aurrekontu proiektu horretan, baina aurrekontu proiektu horretan diruzantza zailaren helburuekin artean aipatzen da zehatz mehatz kudeaketa eta zerga bilketako prozeduraren kudeaketan bikaintasuna sustatzea, hala zergadunen asebetetzea hobea izango da eta auzi gutxiago egongo dira horren bestez. Beraz, azken finean eskatzen duguna da zorroztasuna enpresa hauekiko, bilatzea bide egokiak beraiek egiten dituzten aitorpenak konprobatzeko egiazkoak diren, eta egiazkoak ez badira dagozkien zerga ordaindu edo tasak ordaindu ditzatela, eta horretarako foru aldundiarekin elkarlanean aritzea. Berez, uste dugu eskatzen duguna ez dela hain arraroa, oso bidezko ikusten dugunez, orduan talde guztien onespena espero dugu, baina ikusiko dugu zer gertatzen. Eskerrik asko. Ignacio Uriarte, zure da hitza. Arratsaldeon, Kateano, eskerrik asko. Mozio honetan Bildu taldeak aurkeztutako mozio honetan esan duan bezala, zer eskatzen da. Udal gobernuak oso atal berezi batetan Bizkaiko Foru Aldundiarekin elkarlan egiteko azken batean. Eta zein da atal hori? Oso espezifikoa den tasa batetaz hitz egiten ari gara. Udal herri jabaria antzemategatiko tasen zerga ordenantza eta honen barruan hornikuntza zerbitzuak ustiatzen dituzten enpresen alde udalbide publikotako lorzura, lurpea eta elgakinaren erabilera pribatiboen eta aprobetxamendu bereziak. Zioaren azalpenean, tasaren testuaren zati bat adierazten da. Baina eskatzen dena ez dago zehatz lotuta aipatzen den tasaren zati horrekin. Zergatik dio, porque lo que la moción pide es una colaboración. Mozioak eskatzen duena da Bizkaiko Foru Aldundiarekiko lankidetza areagotu dadin. Enpresek egiten dituzten aitorpenetan iruzurra saihesteko. Batez ere, gaza, telefonoa edo elektrizitatea hornitzen duten enpresen kasuan. Baina araudiari dagokionez interesgarria dena, hau araudi edo arau aplikagarriak dira, eta ez aurretiazko testua mozioan aipatzen dena. Baina zeintzuk dira aplikagarriak diren lehenengo arauak? Tasaren zerga oinarria diru sarrera gordinekin egongo dela lotuta. Izan ere, hori lotuta egongo da hornikuntzak ematen dituzten enpresen diru sarrerekin. Eta diru sarrera horiek gordinak izango dira. Eta jarduerarekin lotutakoak izango dira udalerrian emateagatik zerbitzuak. Baina nola jarduten da, nola jardun behar da, eta horren bestez nola jarduten da tasa hau kudeatzerakoan? Lehenik eta behin gustatuko litzaidak zehaztea, bai tasa, bai zerga aitortzen direla. Hau da, jendeak eta enpresek aitortzen dituzte euren kudeak eta sozietateen zerga eta tasa honetan ere aitortzen dituzte zeintzuk diren euren diru sarrera gordinak. Hori baita
abia puntua likidatzeko, eta hori oso ohikoa da, baina asaltzen denean ez du ematen hain ohikoa dela. Ematen du aitortzeak esan nahi duela arraroa dela, baina hori da normalena, hau da, zergadunak daukan informazioa da zerga kudeatzen denean eskatzen dena, edo zerga gehienak kudeatzen direnean behintzat. Baina nola kontrolatu lehenengo eta bigarren puntuaren aplikazioa? Lehenik eta behin zergak ordaindu behar dituzten guztiek ordaintzen dituztela egiaztatzen da, eta informazio guztia ematen dutela egiaztatzen da. Hau da, aitorpena egiten dutela egiaztatzen da. Zeintzuk diren enpresa bakoitzaren diru sarrera gordinak, eta hori oso normala da. Horrez gain, informazioa ematen dute, eta horren ostean likidatzen da. 3 urrats horiek ematen dira administrazio guztietan, ikuste dut, eta normaltasunez egiten dira, esan bezala. Normaltasun eskudeatu behar delako zerga hori. Eta beste puntua konplexuagoa da. Izan ere tasa gehienetan zergak daude, eta kasu honetan bereziki konplexuagoa da. Enpresa zergadunak aitortzen duena errealitatearekin alderatu behar da. Eta EH Bilduk esaten du Bizkaiko Foru Aldundiak eman behar duela informazio hori, baina Bizkaiko Foru Aldundiak ez dauka informazio hori beharrezkoa dena kudeaketa hori egiteko, ez duelako behar zerga kudeatzeko, baina bai, badauka enpresa zergadun bakoitzaren fakturazio globala, baina hemen beharrezkoa den datua da zentro bakoitzen edo udalerri bakoitzean egindako jardueraren aitorpena, baina fidagarriena da aitortzen dena. Hau da, enpresa bakoitzak egiten duen aitortza, batez ere haiei interesatzen zaielako. Eta baliabideen kudeaketa barkatu ona bada, horien gaineko kontrola ere hobea izango da. Eta informazio horren gainean likidatzen da zerga hori, eta administrazioak kaso hauetan, tasa eta zerga batzuen kasuan egin dezakeen bezala, estimazioak egiten ditu. Eta grabatzen den egitatearen egiaztapena, kasu honetan nahiko konplexua da, kontuan hartu behar dugu zentro bakoitza esarri behar dela eta fakturazio bat esarri. Eta oso konplexua da, informazio hori enpresa bakoitzak daukalako, eta horrela zu kalkula dezakezulako zenbat produzitzen duen, eta teknikoki baliabide asko behar dira horretarako, giza baliabideak eta ekonomikoak ere bai. Tasaren zenbatekoarekin baremazio bat egin behar da, eta esfortzuak merezi duen aztertzen da. Eta udalerri handietan merezi du, baina txikiagoetan arazoak ditugu orekari dagokionez, hau da, ikuskapenaren eta errendimenduaren konparazioan zalantzak daude. Iruzurraren aurka borrokatzeari dagokionez, gu ez gaude aukera horien aurka. Izan ere, horretarako bide bat da hori, baina zailtasun teknikoak badaude. Eraginkortasuna lortzea tasa honetan ez da ukatzen, baina egiaztapen eta alderaketa hori egiteko zailtasunak oso argiak dira, ezagunak dira eta zen honekoak dira aztertzen baditugu. Hau da, grabatzen den zerga oinarria zein den ikusterakoan uler daiteke oso ondo. Jarduteko beste eremu batzuetan jarduteko eskatzen zaigu, eta horretarako beharrezko baliabideak bideratzea. Mozio honetan EH Bilduk adierazitakoa, baino zabalagoak dira gure lan ildoak, eta Bizkaiko Foru Aldundiarekiko lankidetza jarraitzen dugun parametroetako bat da. Horregatik, ez zaio gobernuari eskatu behar Aldundiarekin lankidetzan aritzeko, eta ez zaio Aldundiari eskatu behar udalonekin lankidetzan aritzeko, jadanik egiten dugulako. Ikuskapen zerbitzuak bultzatzeko eskatzen da, eta hori aurrekontuen, aurreproiektuan ezarrita dago, eta guk uste dugu hori arrakastatsua izango dela, beste tasa batzuen kasuan ere izan delako arrakastatsua. Mila esker. Eskerrik asko. Enrique Olaso. Iruzurrak ekiditzea da lan lerro nagusi bat. Eta bultzatu behar den lan lerroa, zentroan jarri behar den lan lerroa eta indartu behar den lan lerroa. Guk proposamen honekin guztiz ados gaude, eta nik esango ditudana dira
aberasteko bide batzuk ikusten ditugunak. Oso argi daukagu, autodeklarazioak importantea direla, orain Inaziok aipatu ditu, baina udalak egiaztatu behar ditu datuak eta baditu bideak egiaztatzeko. Eta hori egiteko administrazioen arteko koordinazioa ezinbestekoa da. Ez bakarri Foru Aldundiarekin ikusiko dugun moduan. Irakurriko ditut testo batzuk, nire ustez oso importantea direnak, bat irakurri nuen orain dela 6 hilabete gutxi gora bera. Comisión Europea. Esaten zuen. No se han desarrollado... Europako batasunak esan zuen ez direla prebentzio estrategiak garatu eta horrez gain ez dago prebentzio estrategia bat. Administrazioaren maila desberdinek partekatzen duten. Posiblea da administrazioen arteko koordinazioa handiagoa, guztiz baiezko borobila esan alda eta egin daiteke. Ikusiko dugu bidea. 2013an Esperanto izeneko proiektu baten barruan egin ziren jardunaldi batzuk, hain zuzen idazkari kontu hartzaileak eta diru zaintza lanbide elkargoaren batzorde orokor bilera batean, eta honen barruan, hitz egiten ari naiz honen dela 5 urte, gai honen inguruan, Ángela Acín Ferrerek esaten zuen, bere ponentzian. Necesidad de las administraciones de colaboración. Administrazioak elkarlanean aritu behar dira tokiko erakundeekin, hain zuzen ere beharrezkoak diren datuak emateko eta horiek behar bezala egin ditzaten txosten tekniko ekonomikoak. Argi. Egiaztatu bai ala ez. Pienso, por ejemplo, en la adibidez, komenigarria izango litzateke operadore bakoitzak udalerri bakoitzean dituen linea telefonikoen egiaztapena egitea. Hain zuzen ere, txosten ekonomikoa egiteko eta parametroak malguagoak izan daitezen. Hain zuzen ere, telekomunikazioetako merkatuak eskainitakoak baino. Eta bide ezberdinetatik eskatu da lankidetza hori. Con resultado infructuoso. Baina ez du arrakastarik izan. Edo noiz saiatuko du. Saiatu badu orain arte egiaztatu aldugu. Honelako bakoitzari esan dio, aizu, zenbat metro lineala dituzu zuk jarrita gure udalean. Egin aldu baina ez. Gero, erantzuna izango du. Eta erantzun hori publiko izango da. Gai interesgarria. Persona berdinak, punto berean aipatzen zuen. La posibilidad de obtener la informazioa lortzeko aukera, hau da, hornikuntza elektrikoaren inguruko informazioa lortzeko enpresa hornitzaileek ematen dituzten datuen arabera. Hain zuzen ere, ministerio agindu baten ezbetetzeari dagokionez. Hau da, lege konkretu bat. Eta etxez etxeko informazioa eman behar dena, eta nor dauka hori? Ogasun Espainiako agentzia tributariak. Eta badauka, guk eskatu diogu informazio hori? Eskatzeko oso zaila daukagu? Nik uste dut ez. Noiz egingo dugu? Begira, lege horretan jartzen duen el artículo 2. Obligados a presentar las declaraciones informativas. Informazio aitorpenak aurkeztu beharko dituzte eta 159 eredua aurkeztu beharko dute. Hain zuzen ere, energia elektrikoko hornikuntzak ematen dituztena. Eta egiten dute. Eta informazio hori eskuratu aldugu? Noski baietz. Zein da eman behar duten informazioa? En el artículo 3. 3. artikuluan esaten du, 159 eredua aurkeztu behar dutenek, aurreko artikuluarekin bat etorrez agerrarazi behar dute hornikuntza kontratu bakoitzeko eta bakoitzaren ezarpenen arabera datuak aurkeztu behar dituzte. Fakturatzen duen pertsonaren datuak, izena bizenak, higiezinaren egoera, helbidea eta bar, kilobatioetan adierazi hornikuntza eta abiadura. Baita hornikuntzaren alta data ere eta egiten dute. Eta guk, koordinatu algara agentzien artean, bai edo ez. Orain, zue proposatzen duzue Foru Aldundiarekin koordinatzea, eta hemen argi dago
koordinazioa asko zabalago izan behar dela. Eta koordinazioan, barne sartu behar dela estatuko zerga agentzia. Eta informazioa badago, eta gurutzatu alda, eta ez da zaila, baina egin behar da. Zeintzu dira, gure ustez, egin behar diren lanak. Orokorrean, premiazko lan lerroa jartzea iruzurraren kontrako ibilbide hau, bigarrena, estrategia preventibak benetan lantzea, hirugarrena, administrazioen arteko koordinazioa, eta azken finean, jendearen aldeko lana eta gogoa. Asko, beste norbaitek. Ibon Rodríguez. A ber, Ignacio, guazen banan. Ordaindu behar dutenak identifikatu. Bale, ados. Baina nik gogoratzen dut, esate baterako, duela urtebete baino gehiago, galdetu genuela ogazunean, aber, tentsio handiko lerroak dituzten enpresei kobratzen zaizkien zerga ala ez, sententzia bat egon zalako, Galiziako herri baten ingurukoa, eta esaten zala, bai, udalek zerga hori kobratu zezaketela, edo zerga edo tasa. Ez dakigu, horren berririk ez dakigu, zeuen erantzuna izan zen, bai, kobratu dezakegu, getxon badago tentsio handiko lerro zatitxo bat batezbe, erandio eta lehioako muga hortik sartuta, baina ez dakigu gehiago, ez dakigu horri kobratzen diozuen, alaz diozuen kobratzen. Esate baterako, eta hori bai, hori ogazuneko batzordean galdatu genuen bere momentuan, urtebete baino gehiago. Ez dakigu ezer horren inguruan. Gero, banekin esango zenidala, denok egiten dugula gure autodeklarazioa. Bueno, batzuk, beste batzuk baino gutxiago. Hemen oso ondo aplikatzen da oso de Hacienda somos todos, pero unos más que otros. Ze gure kasuan adibidez IRPF egiten dugunean, ogasunak ja esaten digu aldez aurretik zer da daukaguna. Gure autodeklarazioa ez da horren beste, IRPF-aren kasuan ez da horren beste autodeklarazioa, aldez aurretik erakundeak esaten digulako zer da daukaguna, eta guk hori osatzen dugu. Enpresen kasuan ordea ez. Enpresek egiten dute autodeklarazioa. Teoriaz, 3 hilabetero egin behar dutena autodeklarazioa, eta 3 hilabetero kobratu behar zaiena, era provisionalean baldin bada. Eta hori da kezkatzen gaituena adibidez. Beti jartzea eredu horiek, edo ejemplo horiek. Ez, enpresak ez, baina autodeklarazioa IRPF-ean guk ere egiten duguna. Edo beste zerga batzutan ere begiratu dezakegu, obra lizentzietan adibidez, ados, begiratu dezagun obra lizentzietan, baina zergaiti daukagu beti hainbeste arazo onartzeko enpresa handienei, eta duela gutxi atera da adibidez, azken 10 urtetan elektrizitatea edo argindarra zenbatekoan igodan, 167 uste dudala. Zergaiti daukagu beti, edo daukazue beti horren beste, beldurra enpresa handienei esateko, bai, enpresa handienetan eman daiteken zerga eta iruzurra ere, horren atzetik ere ibiliko gara. Eta ez jarri beste eredu batzuk, bale, inork ez du esaten, ez dela jarraitu behar, beste zerga batzuetan egon daiteken iruzurra. Jarrai dezagun, baina orain, ari gara honetaz ari gara. Eta zerga honetan, hainbat udaletan, Madril eta Bartzelona eta beste hainbatetan ere ikusi da iruzurra dagoela. Eta iruzurra baldin badago, begira dezagun, jarditzagun bideak, Enrikek esan dizkizu egon daitezken bide batzuk, baina beste batzuk ere egon daitezke. Batzutan ere, el sentido común. Ze bakoitza badak izen bat horretzen duen beretzean, eta horrekin egin dezake harineketan una regla de 3, eta ikusi. Honek esaten dian igual oso gutxi da bera dalako denarentzat. Beraz, jar dezagun hori. Orduan, bai, eskatzen duguna da elkarlana, foru aldundiarekin. Gero esaten duzu elkarlan hori beti egiten dela, eta bai, egia da, beti esaten duzu egiten dela, baina erakunden arteko elkarlana bukatzen dut, ez da beti horrela. Batzutan, ekintzak eta hitzak ez datoz baz. Beraz, eskaera oso garbia da. Iruzurraren kontra egin atal honetan ere bai. Ignacio Uriarte. Ikuste dut, zenbait gauza aipatu ditu dela, eta besteak beste esan dut, gobernu taldeak iruzurraren aurka borrokatzen duela.
eta tasa honetan ez daukagu zalantzarik, eta beste batzuetan ere ez. Baina, kasu honetan, hau da, zerga zehatz honetan, hain zuzen ere, akatz batzuk daude. Bizkaiko Foru Aldundiarekiko lankidetza eskatzen da. Baina, erakunde horrek ez dauka datu horiek. Agian beste erakunde batzuek badauzkate datu horiek. Baina, Bizkaiko Foru Aldundiak esan bezala ez ditu datu horiek. Eta hori da esan dudan gauza bakarra. Baina Bizkaiko Foru Aldundiarekiko lankidetza eskatzen da. Ez zerga agentziarekiko lankidetza. Ez industria ministerioarekiko lankidetza edo ekonomia ministerioarekiko lankidetza, Bizkaiko Foru Aldundiarekin lankidetzan aritzeko eskatzen da eta horrek ez ditu datuak. Ez dakit enpresa handien belduzaren, baina ni ez naiz horien beldur, agian zu bai. Nik ez daukat beldurrik esan bezala. Eta gobernu taldea ez da enpresa handien beldur. Ez da Euskadiko administrazioak ere, baina eraginkortasuna bilatzerakoa nik uste dut beste arlo batzuetan ere bila daitekeela eraginkortasun handiagoa. Bai, arlo honetan bilatu behar da eraginkortasun handiagoa, baina beste batzuetan ere enpresa handiekin, txikiekin edo dagokien enpresekin, euren enpresa edo ekonomia jarduera dela eta lankidetza handiagoa eta eraginkortasuna bilatu behar dira. Eta zen honekoa da eraginkortasuna handiagoa dela beste kasu batzuetan. Nik uste dut ondo azaldu dudala. Teknikoa izan dela, baina nik uste dut ondo ulertzen dela. Nik uste dut zailagoa dela, asko zailagoa izan ere. Errazagoa dela esan bezala ekintza batzuk ikustea IAEn eta obra eta eraikuntzetan tasa hauetan baino izan ere fakturazio asko aztertu behar dira. Eta zailagoa dela zentroi egosten zaienak aztertzea asko zailagoa da esan bezala. Beraz, eraginkortasuna bilatzen badugu beste leku batzuetan errazagoa aurkitzen da. Ez du esan nahi horretan bilatu behar ez denik, baina beste gauza batzuetan ere eta beste arlo batzuetan ere bilatu behar da. Baina nik uste dut planteamendua eta abiapuntua okerra dela. Administrazio publiko horrek ez dituelako datuak eta zuek horrekiko lankidetza eskatu duzue, baina zaila da esan bezala. Zuek kudeatuko bazenuten ere zaila izango litzatekelako. Azkenengo txanda. A ber, kontu hau ez da bakarrik eraginkortasunaren kontu bat ere. Justiziare badagortan. Eta askotan gertatzen da hori. Ez, beste gauza batzuk bilatzea askoz be eraginkortasuna edo errezagoa denez, goazen gauza horiek bilatzea eta ez goaz beste batzuk bilatzea. Zergatik eskatzen diogu Foru Aldundiari? Oso erreza, Foru Aldundiak egiten duelako araua, edo arau zuzentzailea, edo hemen kobratzen den tasa, Foru Aldundiak egiteko arau baten menpe dago. Eta Foru Aldundiak dauzkalako, gure sistemaren arabera, Foru Aldundiak dauzkalako eskumenak. Beraz, Foru Aldundiak ere izango da gainontzeko erakundi horietan landu beharko dituen mekanismoak iruzurrarekin begiratzeko ala ez begiratzeko, baina gure udalek Foru Aldundiari eskatu behar diote elkarlan hori, eta Foru Aldundiari egin behar diote, egin ditzala behar dituen hitzarmenak, datu horiek eskuragarri izateko udalen kontura. Horregatik eskatzen da Foru Aldundiari. Beraz, hemen ez dago inolako errakuntzarik. Beste gauza batzuk da, batzuk nahi izatea, ez, hemen, edo beste batzuk jartzea, bai, iruzurraren kontra egingo dugu, baina beste bat ere, ez, honetaz ari gara. Eta ez diogu inolako beldurrik enpresa handiei, baina jakin, badakigu edo ikusten ari da, etengabe, enpresa handiek iruzurra egiten dituztela, enpresa handiek zigorrak jasotzen dituztela, prezioak adibidez ezartzen dituztelako beraien artean, enpresa handiek zergak ez dituztela behar bezala ordaintzen, eta gero, amnistia fiskalak edo lakoak dauzenean, enpresa handiek jasotzen dituzte, ez dituzte jasotzen nire auzotarrak, horrek ez du jasotzen amnistia fiskalak, enpresa handiek jasotzen dituzte. Beraz, horregatik, ez da bakarrik eraginkortasun kontua, baina justizia sozialaren kontu bat ere bada, eta hori ere udal guztien ardura da. Enrique Olaso, zure hitza? Ez, batzutan. Igual, barkatu Inazio, baina egingo dut, kasu honetan, EH Bilduk egiten duen proposamenaren alde, hau da, igual ez dute ematen eguneko egunean proposamen zehatzetan, baina planteatzen dute zentrala den gai bat. Eta planteatzen dute zalantza
herrian egon daiteken zalantza bat. Planteatzen dute susmo bat. Nik uste dut, herrian baditugula zalantzak, susmoak, baditugu ere indikadore argiak gauzako betu aldirela. Eta iruzurraren kontrako estrategia zehatza indartu aldela eta bideratu aldela. Eta hori izan behar dela gauza importante bat. Eta Ibonek esaten duen moduan, ez bakarrik efizientzia kontu batetik begiratuta, baizik eta justizia edo gizarte hobetze puntu batetik ikusita. Guk proposatzen dugu azkenean. Hori jartzea ardatz moduan lan egiteko lehenengo puntu bat. Hau da, iruzurraren kontrako estrategia lehen mailako estrategia izan behar da. Bigarrena, erakundeen arteko koordinazioa. Hirugarrena, egin behar da egiaztatu datuak. Eta enpresek ere sentitu behar dute galdetu egiten dugula gehiago. Ez bakarrik zenbat kobratzen duten, baizik eta zenbat metro dituzten. Dinot, badaude galdera batzuk egin daitezkenak, eta badaude enpresa batzuk erantzungo dutela gogonez eta beste batzuk ez duten erantzungo, eta horren araberan eukiko dugu jokabidea, baina jende guztiak eta guk ere ikusi behar dugu, ikusi behar gaituzte, udala horretan aktiboki dagoela. Eta gizarteak aurrera egin behar duela, baina ez trampekin. Trampak kendu behar dira. Edo trampen aurrean euki behar da begirada zorrotza. Eta eure proposatzen dabe aurrera pauso bat. Gure ustez, ondo edo txarto, hobetu behar da aurrera pauso hori, baina azterketa ondo eginda dago. Inez Uriarte, azkenengo txanda. Bai, Katiana, eskerrik asko, Enrique. Erabat, ados nago zuk orain eginiko proposamenekin. Claro, oso arruntak dira, oso normalak, eta guztiok ados egon bargara. Ez orain, gu baino lehenago egin diren guztiak, zuk eginiko proposamenekin guztiok ados egon dira, gu orain ados bagaude, eta etorriko direnak ere ados egongo dira. Ezke, ezin da beste era batetan izan. Osa, hain simpleak dira, eta hain basikoak, hain oinarrizko gauzak, non guztiok ados gaude. Vamos, impepinable, seguro. Y lo digo otra vez. Eta berriz esango dut, lehenengo hitzaldian esan dut. Noski, aurrera pausoak emango dira iruzurraren borrokan. Bai, noski, aurrekontuen aurre proiektuan jartzen du zerbitzu baten finantziazioa. Udal eskuartzea babesteko. Eta horrela, eraginkortasun hobea lortzeko bilketa horretan. Hau da, ikuskapen horretarako zerbitzu bat. Nik biziki defendatzen duten guztiak gonbidatzen ditut aurrekontuak babestera. Mozioaren alde, guk getxo, ez hiru egin dituzu, hiru ditut apuntatu da. Mozioaren alde, guk getxo eta EH Bildu, abstentzioak, Alderdi Popular eta Ciudadanos, kontra, jeltzaleak eta sozialistak bertan bera geratzen da, eta hurrengora pasten gara. 31. puntuan hain zuzen, Ciudadanos talde politikoak aurkeztutako mozioa egoitza eraikinen irisgarritasuna hobetzeko dirulaguntza ezartzea. Santiago Zain. Moción para establecer una subvención destinada Egoitza eraikinen irisgarritasuna hobetzeko dirulaguntza ezartzea. Zioen azalpena. Udaltalde honek sarritan aipatu duen bezala, udalerri bateko udal batek auzokideen bizikalitatea hobetzeko eta haien ongizatea zaintzeko zeregin gonena dauka. Getxoko udala horretan ez da salbuespena. Hori dela eta, bete behar hori bete nahian, udaltalde honek gainerako korporaziokideik proposatu nahi die helburu bikoitza izango duen dirulaguntza bat sortzea. Alde batetik, jabeen komunitatei laguntzea igogailuak instalatzen eta berritzen, eta horren barruan
zerokotan dauden igogailuak sartuz. Beste aldetik, eskaileran gainditzeko instalazioak esartzea minusbaliatuei edo mugikortasun urriko pertsonei begira. Izan ere, gero eta jabe komunitate gehiagotan esartzen ari da gailu hori, eta horregatik eta ekartzen dituen onurengatik udalak lagundu beharko lukeelakoan gaude. Izan ere, zenbait auzokide jarri dira gurekin harremanetan diru laguntza hori eskatzeko. Izan ere, laguntza hori Euskal Autonomia Erkidegoko eta Espainiako udalerri askotan existitzen da. Hala nola Bilbon edo Barakaldon. Gure iritziz, diru laguntza horren existentziak ekarriko lituzkeen abantaiak ugariak dira getxostarrentzat. Izan ere, asko dira igogailua berritzeko edo instalatzeko edo egokitzeko gastu handia egin behar duten jabe komunitateak. Udal talde honek era berean proposamenaren bideragarritasuna azpimarratu nahi du. Izan ere, ez litzateke diru laguntzen plan estrategikoa ere aldatu beharko. Egitasmoan egoitzaraikinak eta haien irisgarritasuna berritzeko laguntza katala jasotzen baita, naiz eta gaur egunaren aurrekontua 0,00 eurokoa izan. Hori dela eta Getxoko udalbatza honi honako erabaki proposamen hau egiten diogu. Lehenengoa, Getxoko jabe komunitateen irisgarritasuna hobetzera zuzentzen den aurrekontu partida bat esartzea, igogailuak eta eskailerak gainditzeko, instalazioak jartzeko, egokitzeko eta berritzeko. Bigarrena, bidezkotzat josgero, lan mahai bat sortzea udaltalde guztietako ordezkariekin eta udalaren zerbitzu teknikoekin. Azken kopurua eta diru laguntza honen oinarriak aztertzeko hain zuzen ere. Hirugarrena, eta azkena, behin aurrekoa gaindituta, publizitate kanpaina bat bultzatzea udal komunikabideak baliatuz, hori guztia herritarrei jakinarazteko. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Arregi. Bueno, gai honetan esan behar dugun lehenbizikoa da. Udalak jadanik parte hartzen du eta elkarlanean diharduela honelako neurriak martxan jartzeko. Hoi, ezker etxe bizitzak irisgarri bihurtzen baitira. Orduan eraikuntzen zergen ordenantza edo zerbitzu turistikoen ordenantzak badu 190ko obari bat alako konponketetarako. Honek esan nahi du, inbertsioko 10.000 euro egiten direnean, udal honek 522 euroko obaria ematen duela, 5,22ko obaria entzuzten ere. Badaira laguntzak ere, konponketa isolatuak edo integratuak egiteko, Bizkaiko Foru Aldundiaren bitartez, errenta itorpenean edo zergetan kenkariak aplikatuz, edo 21.000 euroko gehienezko kopuro duten maileguak. Besteak beste informazio hori guztia hainbat instituzioetako webguneetan dago. Baina udalaren aurreikuspenari begira, diru laguntzen planak berak badu lerro bat, egoitza eraikinak eta hien irisgarritasuna berritzeko laguntzak izeneko lerro bat, eta bakarrik falta zaio aurrekontu oinarri bat izatea, eta lerroak zehaztea, eta proposamenak aztertzea, eta horretarako beharrezkoa da aurrekontuen hemenerako adostasun bat egotea, eta proposamenen artean ere adostasun bat izatea, baliabideak adostea, eta horregatik dei egiten dizuegu, eta geure buruari dei egiten dugu, adostasun batera iristeko, maila politikoan, errealitate bihurtzeko besteak bestea, hau iruditzen baldin zaigu dela gure lehentasunetako bat. Horregatik besteak beste, abstenitu egingo gara. Bai, hartu hitz. Eskerrik asko. Bueno, guk mozio honetan abstenitu egingo gara. Iruditzen zaigulako urri geratu dela. Behin laguntzak eskatzen hasita, eta jakin badakigu getxotarroi ondo etorriko zitzaizkigula horrelako egokitzapenak egiteko, zergatik bakarrik irisgarritasunari. Santjaunak adibide jarri du Bilboko edo Barakaldoko udaletxen kasua. Bilbok 5 lerro zehazten ditu, eta horien artean dago, besteak beste,
energia berriztatzeko edo efizientzia hobetzeko laguntza bat. 50 urte baino gehiagoko etxe bizitzak ditugunok, ja badugu inspekzio teknikoa egin beharra, ikuskaritza teknikoa. Horrek jadanik, erakarriko du zigorren bat, edota konponketaren bat, gainbegireketaren bat. Askotan beharrezkoa izaten delako konponketak egitea. Beste batzue gainera irisgarritasun obrak egin ditugu gure komunitateetan. Eta egia esan izan duten bideragarritasuna ikusita erreforma nolakoa den irakurri egingo dut zehazki. Gutxi da zuen segundu bat bilatzeko. Orduan, jadanik existitzen diren eraikinetako igogailuak aldatzeko ordenantza moldatzea da zehazten dena. Udaletxe honetan onartu izan dira gaur egun onartzen ez direnak. Igogailu bat jartzen da, baina igogailuak ez du irisgarritasuna bermatzen kasu askotan. Edonola ere, proposamen hau erren geratu dela iruditu zaigu, eta horregatik abstenitu egingo gara. Beste norbaitek? Alguien? Bosketara partzen gara, mozio. Pentsatu nuen. Santiago Sainz? Vale, en primer lugar... Lehenik eta behin. Susana Andoio Andereri esango nio, Sainz dela nire abizena, ez da Sanz, esateko proposamena errena dela, agian hobe zuken ere aipatzea, kontuan hartuta gure alderdien artean zenolako harremana dugun, bitarteko zuzenketa bat egitea, baina, esango nuke hau oso garbia dela, oso mozio argia dela, diru laguntza ildo bat martxan jartzea arazo horiek dituzten adineko eta mugikortasun arazoak edota aniztasun funtzionala duten pertsonentzako bideratua. Laguntza hori martxan jar genezake udalerri bezala dugun soberakina erabili genezake, hori martxan jartzeko, Andra Marin eta beste lekutan martxan jar genezake, besteak beste, eta egia da adineko pertsonek, gazteek, eraikinak igo behar dituztenak, Salziduko poligono zurikoek, laugarren solairu arte igo behar baldin badute umearekin, karrotxoarekin, erosketekin, hori kaltegarria izan daiteke, auzokide askorentzat, beraien osasuna arriskuan jartzen dugulako. Ez baituzu pentsatzen une horretan eskailera batetik jauziko zarela, umearekin zoazelako, edota poltsekin, edota muletekin igo behar duzunean, makuluekin igo behar duzunean, izan duzunean, istripu bat. Hobetzeko bideak emango genituzke kasu honetan gainera, gure higiezinen parkina ere balioan jarriko genuke, baina ez bada borondaterik, guk, onartuko dugu udalbatza honen onarpena edo erabakia. Eskerrik asko denei. Eskerrik asko, beraz, Susana Andoio. Gehitu nahi nuen lehen ez dutala esan. Bigarren proposamenean aipatutako edo bigarren puntuan aipatutako lanerako mailan iruditzen zaigu hor parte tekniko bat falta dela, gero oniritzia emango liokena edo liekena egunkariei eta barrei edo egindako lanei. Bestalde nik esango dut gu oso aldekoak garela eta sustatu behar direla eta saritu behar dira horrelako moldaketak. Horrek ere lana sustatuko lukelako besteak beste. Eskerrik asko. Bosketara partzen gara, inork ez baldin badu azkenengo segundoan itxaskatzen. Bai, mozioaren alde, Ciudadanos, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, guk Getxo eta Alderdi Popularra, beraz, onetsita geratzen da mozioa eta urrengora partzen gara, 32. puntuan hain zuzen ere,
Ciudadanos Udaltalde politikoak errekusako mozioa Getxoren aplikazioa sortzea. Santiago Sainz, zurea da hitza. Ay, Dios. Moción APP Getxo. Exposición de motivos. Si acudimos a la tienda de aplicaciones de cada sistema operativo móvil... Sistema eragile mugikor bakoitzeko aplikazio dendara joaten bagara ikusko dugu Bilboko Udalak aplikazio mugikor asko dituela. Bilbo Bizi, bizikletak alokatzeko zerbitzua, Gazte Lonjak, erabiltzailei fenomeno horri buruzko informazioa emateko, Bilbao hiriko edozein lekotatik gazte nagusiko egitarauan modu virtualean sartzeko, realitatea egotua deritzonaren bidez dagoen lekuaren ikuspegi erreala lortzeko, zeinetan markadore interaktiboan ageri diren, ekitaldien kokalekoak irudikatuz, Info Bilbao, hau da Bilboko Udalaren udal agenda ofiziala, hiriko azken informazio guztiarekin, turismo aisia eta kultura, Mejora Bilbao, herritarrek denbora errealean parte hartzeko plataforma udal mugartean gertatzen diren gora beren berri emateko, aplikazio horietako azkena Bilbao ekonomiko da. Aplikazio honek abagunearen zenbait adierazle azkar eta erraz ikustea ahalbidetzen du. Enpresa jarduera, lan merkatua, ekonomika produktiboa, merkataritza, turismoa eta demografia. Gainera udalaren behatoki sozioekonomikoak aldian behin egiten dituen abagune txostenak eskaintzen ditu. Mozio honetan eskatzen duguna da Bilboren ereduari jarraitzea, baina pixka bat urrunago joz. Izan ere, zerbitzu horiek guztiak aplikazio bakar batean erraz identifikatzen dena, bildu nahiko genituzke eta ordaintzeko zerbitzua barruan hartzen duena, oraingo aplikaziora birbidiretuz. Turismoaren eta kulturaren alorretako informazioa daukan aplikazio bat, leku emblematikoen deskribapenarekin, eta realitatea aregotua daukana. Hileko kultura eskaintza deskribatzen diguna, Getxoko GK argitalpenaren antzean, baina era berean aplikazio bat bilatzen dugu, herritarrek goraberak denbora errealean kontatu alizateko, udalbatzan asko eskatu dugun moduan. Era berean interesgarria litzateke Getxo Bizi bizikletak mailegatzeko zerbitzua sartzea Bilbok daukan bezalaxe. Hori dela eta Getxoko udalbatza honi honako erabaki proposamena egiten diogu, erabaki proposamen bakarra, udal aplikazio bat sortzea erabiltzaileentzat doainik, ondoko hauek barruan dauzkana. Ta ordaintzeko zerbitzuak edo bertara birbideratzea, Getxo Bizi gora berak jakinarazteko zerbitzua eta gainerako kultur, turismo eta ekonomi informazioa, tokiko alertak eta udal araudia smartphonearen bidez kontsultake online egiteko sistema eragile guztiekin. Bai, Palamiba. Bai, eskerrik asko. Desde guk Getxo queremos presentar una... Guk Getxotik zuzenketa badugu. Zuzenketarekin, mesedez. Sí. Enmienda de sustitución a la moción de Ciudadanos sobre la creación de una... Getxo APP sortzeko mozioari, Ciudadanosek aurkeztuari egindako zuzenketa. Guk Getxok aurkeztuen du, 32. puntuan honako zuzenketa bakarra. Getxoko udalak, beharrezkoak diren datuak Open Data webuneren bitartez eskura jarrita beharrezko datuak, lehiaketan jarriko ditu ideia eta garapenean, app baten ideia eta garapena egitea, aplikazio mugikor bat sortzeko, merkatuan bideragarri dena eta bere deskribapen teknikoa sortzeko. Eta hortik ateratzea, bertsio bat edo prototipo bat, eta horrek aukerak ematea eta ordaintzeko, bizikleten maileguetarako, intzidentzien berri emateko, eta informazio turistiko eta kulturalaren berri emateko. Onartuko dut. Onartuko duzu. Hoi da. Onartuta beraz, horrela geratzen da mozioa, aurkeztua den moduan, eta jarraitzen dugu eztabaidarekin. Beste norbaitek? Ibon Rodríguez. Bai, egia esateko, hasiera batean guk aurreikusita geneukan Ciudadanosenko mozioan
aztenitzea, ikusten dugulako APP-a izan daitekela, baina gero gauza asko nazten dituela, eta esate baterako OTA ordaintzeko APP-a ez zaigu edo prozedura, interneteko prozedura ez zaigu bat ere egokia iruditzen ez da ere makinetan dagoena, beraz ez dugu zertan hori gehiago zabaldu behar, baina eski orain planteatzen danakin zalantza gehiago dauzkagu, osea, konkurso idei desarrollo una APP, ideia antzadenez badago, APP bat, olako APP-ak leku askotan daude, baina gero guri beldurra ematen digu, azkenean konkurso idei desarrollo normalean izaten da, jendeari eskatzea doako lana askotan, eta hori ez zaigu bat ere gustatzen. Hemen, nahi baldin bada APP bat egin, ideia orokorra egina baldin badago, eta gero hori ditzen da esleipen bat, baina hori ez dugu ikusten hori. Beraz, gauza hauek oraindik oso airean daudela, egia da, zentsu honetan APP-en kontuan udal honek behar duela berrikuntza nabari bat behar duela ez daukalako olako ezer erabilgarririk, baina batetik gure ustez Ciudadanoseko ordezkariak egin duen proposamena nahaz pilatzua zen, eta kasu honetan zoritxarrez egukek egin dion ekarpena gure ustez ez dio onik egiten, beraz zeskoa emango diogu. Hola, amiga. Bai, eskerrik asko. Sí, gracias. Bai, azaltzearen, guk zer planteatzen dugun eta nola onartzen dugun Ciudadanosek egindako proposamena. Egia da app batekin, errazagoa izango da, bizikletaen mailegua, aparkatzea, hiriaren edo herriaren informazio kultural eta turistikoa, hori argi dago, baina egia da administrazioetako APP-ei begira, ondo aztertu behar dugu zein izan daiteken modurik eraginkorrena Ciudadanosen mozioan azaltzen den bezala, bi arrisku handi baititugu. Batetik, aplikazio bat garapeana, arriskutsua da, Renfegeren kasuan, adibidez, kalitate onakoa ez delako, erabiltzen ez dena. Edota, Madrilen adibidez aparkalekuetako aplikazioekin monopolistak izatea eta une jakin batean adostea prezioen igoera bat. Eragin horiek eragozteko edo saiesteko egoki iruditzen ez zaizkigunak, horregatik iruditu zaigu egokia aldatzea eta zuzenketa aurkeztea hain zuzen ere sustatzeko merkatuko lehiakortasuna aplikazioen artean eta horrela aplikazio horik eraginkorrena, erakargarriena izatea aukeratzen duguna gure udalerrian. Eskerrik asko. Egia da zuek egin dizuten transakzional horretan gauzak pixka bat nahastu dirala, baina hala eta guztiz ere nik gure harira jarraituko dut. Aurkezten duzun mozioa eta zuen proposamena interesgarria da eta zentzu horretan gardentasuna, partaidetza eta komunikazio arloak hasieran planteatutako ildo nagusiarekin bat egiten du. Horietako kriterioetako bat eta horietako ekintzetako bat izan zen bere garaian APP bat sortzea. Zentzu horretan APP hori sortu aurretik hainbat eta hainbat lan egiten ari gera eta egin behar izan du da arlo barnean, formakuntzatik hasiz, teknologia berrien erabilpena areagotuz eta bar, sareetan eta nik uste dut aurrera pausoak eman direla, baita ere AQS-ean erantzuna eta prozedura ere azkartu eta hobetu egin da. Hirugarren urte honetan sartu gara eta aurten gure helburua da hiritarren eta udalaren arteko harremana sendotzea eta hobetzea. Hau lortzeko, egia da, hainbat sistema, programa eta aplikazio informatiko aztertzen ari garela. Baina, egia da, zuk diozun bezala, ez genukela nahiko udaletxeko arlo bakoitza app bat eukitzea, ez? Kirolak app bat, turismoak beste bat, otak beste bat, horrek naspila handia sortzen du, eta azkenean erabiltzailea nahastatu besterik ez du egiten. Beraz, APP orokor bat edo beharko litzateke. Abian jarriko den sistema horrek udaleko estrategia orokor batean sartu beharko luke.
ekimen zehatzak jaso beharko lituzke, arlo askoren arteko harremanaren lanaren plataforma bat izan beharko luke, eraginkorra eta benetako edukiarekin oinarritua. Irizpide amankomunetan oinarritua eta kanal anitzetakoa. Hau da, ez da bakarrikan APPA, webak eta hainbat teknika eta teknologia berri erabiliko lirateke. Momentu hauetan, helburu hau lortzeko lanean ari gera. Ez gera ari bakarrikan hausnarketa egiten ari, baizik eta jakingo duzuen bezala modernizazio plan bat aurrera atera da, ja abian hasi dira horretan lanean, eta modernizazio plan horrek ekarriko digu gero beste hainbat aplikazio eta teknologia berrien garapena udalean. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek. Bozketara pasten gara, mozioaren alde. Guk Getxo eta Ciudadanos, mozioaren aurka, EH Bildu eta abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak eta Alderdi Popularra, beraz, onetsita geratzen da mozioa. Eta azken puntura llegatzen gara, galde eskeaen puntura, zinegotzi dagokie, galderaren bat baldin badago alkateari zuzentzeko, hauxe da momentua. Bai? Me gustaría hacer una Galdera bat egin nahiko nuke, udal batzak edo udalak egindako edo udal taldeak egindako lanari buruz, aurreko udal batzan mozio bat onartu zelako auzokideen atsedena sustatzeko, 3 puntu ziren auzokidei berri ematea, auzokideen arteko talkak saiestea eta arintzea, eta bitartekaritza zerbitzua lantzen hasi ote den udala. Horra nire galdera. Nik uste dut mozio honen debatea jorratu zenean udal batzan, argi utzi genuen gure jarrera etzela mozioari aurre egitekoa, bat gentozela mozioaren espirituarekin, ez bakarrik bat gentozela espirituarekin, baizik eta garatzen ari ginela ere, besteak beste gatazka bat edo auzi bat sortzen denean auzokideen artean, eta adibidez ostalaritzako jardueren artean, udalak bitartekaritza lan egiten du bi ikuspegitatik. Ikustea, araudia ondo betetzen dela ostalaritzaren ikuspegitik, eta bigarrenik bitartekaritza lana egitea ostalari eta auzokideen artean posible den neurrian oreka bilatzeko ekintza baten eskubidea eta atsedenerako eskubidearen artean. Hori da gure eguneroko jarduna, eta besteak bestean nik askotan jasotzen ditut auzokideak honelako egoerak pairatu behar dituztenak edota ostalariak jakinarazten dutenak beraien eskubidea gauzatu nahi dutela legedia eta araudia behar bezala betez. Eta aipatu izan da ere horrelako kasuetan askotan erabili izan dugula bitartekaritza bidea. Beraz lanean ari gara esparru horretan eta bitartekaritzaren sistema eskura dauden baliabideen artean dago eraginkorra denean eta baliagarria denean hala erabiltzen delako. Beraz mozio hori mozio horrek jadanik egiten dugun lana islatzen du eta lan horretan segituko dugu. Bitartekaritzako adibide asko ditugu, besteak beste erromon erabili behar izan genuen, eta bitartekaritzako matxuen artean hartuta, eskubidei buruzari baikara, era berean gauza bere egiten dugu, ikustea legedia behar bezala betetzen dela ikusteko, ostalariaren aldetik, eta auzokidei ere behar duten hartapena ematea eta horreka bilatzea bien artean. Beraz, horretan diardugu lanean, bai. Ados? Eskerrik asko. Amaitzeko, ez nuke osoko bilkura amaitu nahi azkenengo goto bat egin barik. Ze denok ikusi dugu, nola gaur goizean, ez bakarrik gure herrian, azken batean, Euskal Herri osoan pairatu indugula elurraren eragina, eta kasu honetan bai gure herrira etorriko nintzateke eskerrak emateko. Nola ez, eskerrak emateko gure udal lankile guztiei zuzen ere egoera hori aurre egin dioten langile guztiei. Nik uste eta azpimarratu behar dela eskerrak eman eta aitortu euren lana, eta euren lan ona gainera, ze ikusien da nola normalitatea berreskuratu egin dugu
eta hor dago laurek egindako lana, eta aipatu behar beraz, brigadetako kideak, udaltzaingoa, komunikazioa, garbiketa eta laurozaintzaren zerbitzuak ere bai, eta beste guztiak hasten baldin baditut, arloren bat hasten baldin badut. Beraz, gure aldetik, nire aldetik eskerrak adieraztea eta aitortu euren lana eta konpromisoak etxorekiko. Mi esker. Eta horrela, amaitu txat ematen dugu osoko bilkura.